Naiz irratian, bigarren kafea. Gaur, museoen nazioarteko eguna da. Urtero, 1977tik ospatzen duguna. Museoen nazioarteko egunaren helburua da kontzientziatzea museoak bitarteko garrantzitsuak direla kultura trukatzeko eta kulturak aberasteko. Bai eta herrien arteko elkar ulertzea, lankidetza eta bakea garatzeko ere. 2020a etzen urte honena izan museoentzat, pandemiarengatik bisitari ugari galdu zituztelako. Adibidez, Bilboko Guggenheim museoa batazbesteko 1,1 milioi bisitaritik 315.000 jetxi zen. Hau da, 173 gutxiago. Eta hori hiri handi bateko museoa dela. Herri txikietako museoen datuak ere ikustekoak izango dira. Eizue, atzo egin genuen gaurko Euskal Museoek antolatu zituzten ekimenen zerrena. Gaur ze iruditzen zaizue munduko museo bitxienak bisitatzen baditugu? Ui, nahi beldur pixka bat ematen dit horret. Tira, hasi. Adibidez, ezagutzen duzue Ilearen museoa? Asmatu nun dagoen, Ilearen museoa. Ilearen abalin bada turkoa, Turkian. Ezta? Turkian da? Abanoseko Ilearen museoa, bai, Turkian dago. Bai, Turkian dago eta munduko toki guztietako emaileen 16.000 hile xerlo ditu. Wow. Eta Rekord Guinness liburuan agertzen da. Museo hau lurpeko kobazulo batean kokatuta dagoena, Txez Galip bertako buztingileak egina da. Galip, 1979an emakumeen hile xerloak biltzen hasi zen. Oi, haze fetichismoa raroa den hori. Bai, negizak asko gustatu zaiten, Venga, guazen beste museo batera. Adibidez, Ingalaterrako Txakurren Lepoko museora. Bai, Txakurren Lepokoen museoa Litzeko erdiareko gazteluan dago. Erresuma Batuko gotorlekurik bisitatuena da gaztelu hau, eta bertan, esan bezala, Txakurren Lepokoak daude. 15. mendetik hasi eta orain artekoak. Gutxi gora bera, 130 Txakur Lepoko. Ni bada. Ni Torontora noa. Bertan Bata Zapaten museoa dago. Museo bikaina hau, esan bezala, Toronton dago, Kanadan. 13.000 zapatatik gora daude. Raymond Moriyama arkitektuaren eraikin emblematiko eta saritu batean. Oinetakoen historia erakusten duten 4 galeria ikusgarriz osatuta dago. Eraikinak zapata kutxa dirudi gainera eta barnean aintzinako Egiptoko sandaliak edo Elvis Presleyren zapatak topa ditzakezu. Zapata urdinak? Adibidez? Knock me down, step in my face, slander my name all over the place. I'll do anything that you wanna do, but honey, lay off of my shoes and don't you step on my boot. Badakizue nun dauden zapata asko? Nun. Zagrebeko Erlazio Hautsien museoan. Zerren museoa? Erlazio Hautsien edo Harreman Hautsien museoa. Dago Zagreben, Kulmer jauregi barrokoan, Zagrebeko gune historikoan. Oso museo bitxia da. Elkarlanean eraikitzen da, eta bakoitzak bere lanak bidaltzen dituzte, ez dakit anonimoki museora. Eta guztiek komunean duten gauza bakarra da, bihotza utxita daukatela edo gutxienez harreman sentimental bat bukatu berri dutela. Bino, horrea ze bialtzen dute ezkontzetako soinekoak, gutunak, argazkiak, malkoak. Malkoak? Wow. Edo bikoteoiak, etxean utzitako objektuak. Pixka tristea da, ez? Bueno, kasu batzuetan agian pozgarri izan daiteke. Bida, bai.
Galdetuko diogu donari. But it's only me and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the... Banik Italiara joan nahi dut. Aizearen museora. Bai, polita, Aizearen museoa. Museo hau Triesten dago eta sarrera doakoa da. Italiako hiri honen ezaugarri nagusia bora da. Haize hotza eta oso indartsua dena. Ez da bukatutzat eta estatikotzat jotzen den espazio bat, etengabeko mugimenduan dagoena baizik. Haizea bera bezala? Ze poetiko. Bai. Museo honen ezaugarriak bi dira. Lehenengoa munduko haizeen artxiboa. Hau da, bisitariek bidalitako kaxak edo botillak biltzen dituen haizeen bilduma. Wow. Bai, zer? Botella batean dagoen aizea, Bai, ez da ezer eza? ez, haizea da. Ere ez da. Eta hauek bidaltzen dituzte, oporretan edo beren hiritik jaso duten haizea bidaltzen dute. Bisitariek mires dezaten erakusten duten hori. Wow. Eta bigarren ezaugarria antolatzen dituzten jolasak. Adibidez, kale bat 100 km/orduko boladaz nola gurutzatu. Wow. Bai. Divertigarri izango da. Bai. Eskuen artetik Temazo, ihes egiten duzu. Venga, Maia, deseatzen zauden. Abestu. Ta momentu baten Galduta bakarrik ustuta uzten nauzu. Badator. Behar dutanetan ezin naiz babestu zure besoetan, baina badakit hor zaudela izkutatuta nire bihotzean, zuren irrifarra gogoan ezin ahaztu. Aizue, Italia ipatu duzu eta albiste txar bat eman behar dugu. Gaur Franco Battiato maixua hilda. Konposatzaile eta abeslari italiarra bere etxean hilda, Milon, Siziliako herrixka batean. 76 urte zituen eta gaixotasun bat pairatzen zuen aspalditik. Hainbat musika estilo jorratu zituen Battiatok, astapen erromantikoak, 70ko hamarkadako rock progresiboa, pop filosofikoa edo musika etnikoa, besteak beste. Bereak dira hain famatuak diren Yo quiero verte danzar edo Centro di Gravità Permanente. Beak esatezun bezala erano giorni di maio, gaur bezala maiatzako egun badela. Della dinastia dei Ming cerco un centro di gravità permanente che non mi faccia mai cambiare idea sulle cose, sulla gente. Avrei bisogno di gaurko egunez beste sizilar bat jaio zen, Frank Capra. Ameriketako estatu batuetako zinema zuzendaria izan zen, soinu gabeko filmekin hasi zen zinemagintzan, eta 1930ko hamarkadan, bihotz honeko pertsonaiez beteriko filmak zuzendu zituen. Bereak dira It Happened One Night, Mr. Smith Goes to Washington edo It's a Wonderful Life. Oh, zer bali. Ederra. Wonderful life, not a cloud in the sky. Mr. Cupid just winked his eye, and you walked by. It's a wonderful life. I have more than my share. See me walking around on air because you care. Seventh heaven isn't up so far. Eta ari ginen museo arraro ezizketan, baina ziur, askori oso bitxia egingo zaiela gure inguruko museo bat. Hainbeste ditugu inguruan. Bai. Zein? Eta bereziak gainera. Zugarramurdiko sorginen museoa.
Zentro hau Zugarramurdiko ospitale zaharrean dago, izen bereko aitzuletatik ez oso urrun gainera. 2007an inauguratu zuten museogune hau, eta inkisizio baten biktima izan ziren pertsonei egindako omenaldia da. Gure honek sorginen irudi folkloriko apurtu eta beste errealitate bat ezagutarazi nahi digu. Arrazoirik gabe erre zituzten emakume eta gizonen istorioak. Aizu, entzun dezagun oso akelarre girotik egindako abesti bat zenik badakitu maite nahi asko gustatu zaio. Bai, talde hau asko. Ondinen mendira, padeleko lan batutan aize freskoaren bila. Teniseko zapata beltza, pixera txuria, krema berrogeita mareta, markinan argazkia, suketa gorian. Barkatu baino, museo oso bitxi bat aztu zaigu. Leitzako Peruarri. Iñaki Perurenak sortutako museoa, hori bai bitxia. Benetan baietz. Gaur Maite Perurena Zubitur dator gurera. 301 kilo deituriko marka sortu berri du. Berak dioen bezala, aitaren harriak eta amaren ariak kontutan izanik. Eta Dona Peianiz Nieto dator, edo hobe esan da etorri da dagoeneko. Hemen dago. Eta maitasunaren inguruan hariko gara berarekin, galdetu dugu Instagrametik, erantzun oso interesgarriak jaso ditugu, baino komentatu dugu berarekin. Eta galdetuko diogu ez iruritzen zaion Zagrebeko erlazio hautsien museoa. Eta ametsen munduan ere murgilduko gara. Uepa, orduan hasingo gea, ez da? Bai. Jakina baietz, bota. Gaur, museoen nazioarteko eguna da, maiatzak 18 ditu, asteartea da, eta berriro ere osatu dugu 3 erreginen maila. Eta laugarren etorri da! Zuekin, improvisazioaren erregina, Amaia Resende Egiluz! Kaixo, kaixo! Eta zuekin, beste saio batzuetara kafea hitz egitera joaten den erregina, Maiten Salinas Beiztegi. Eta kafetik gutxi dakiena, arratsaldeon Euskal Herria. Eta bai, bufoia erbestean daukagu, beraz, hizketan ari zaizuen hau, Goiuri ez zaizarandea. Eta entzulek eskatu digute abesti bat, eta hoi jarriko dugu, bale? Voglio vederti danzare come le zingare del deserto, con candelabri in testa, o come le balinesi nei giorni di festa. Voglio vederti danzare come i dervish turnare. A ber, zer gertatzen da Twitcheko txatean? Riberrokek abesti hau eskatu du, baina Jonlizek badirudi orain ez dakit, asarretu egin dela. Baina Zergatik ba? Ez dakit. Eta gainera, a ber, Franco Batiato gustatzen zaigu, eta gaur zendu da beraz, jarri egin behar genuen abesti hau. Jakina baietz, omenaldi gisa. E gira tutto intorno alla stanza mentre si danza.
Eta abesti honekin maite duten tartean murgilduko gara. Badakit prestatu dituzuela. Bai. Azkeneko momentuan izan da. Ez. Baina Ez, prestatu ez. dituzu, Zure hitzagurearen kontra da. Ah, bale. Eta bi gara, ez ez. Opa! Barkatu. Azkeneko momentun guk, sekula, ez? Barkatu, baina guk prestatu ditugunean, zuk oraindik etzenekan. Egia. Bueno. Ba, hasi, Amaia, orduan hasi. Hasi. Bale, venga, ni hasiko naiz, hola Bai. zuk eukiko ez du denbora pentsatzeko. Jon Lizek esan du, Amaia ez lapurtu gaur maite duta. Ez du esan hori? Esan du? Esan du. Ah, ez Bai, irakurri. azkeran bota du gainera. Vale. Bai? Bale, barkatu Jonitz. Bueno, nerea gaurko maite duta, da gauza, berez, oso simple bat, baina oso polita aldi berean. Ni lezokoa naiz, eta lezo herri txiki bada, baina jende askok, kotxe asko ditu, eta orduan, ez dugu topatzen, errex aparkatzeko lekurik. Hori bada herriaren arazo bat, herriak duen, ez da herriarena, herriak duen arazo bat. Eta, Ez gaude denok aparkalekoa falta da. ba, deskonzentratu inazu. Bai, nire guztinau kao. Orduan, ni hemendik lezera joten naizenean, batzutan arazoak izaten ditut aparkalekua topatzeko. Orduan, gaur, nire aitak idatzi dut WhatsApp bat, bera lanetik iritsi denean, esanez, garaje bat daukagu etxe azpian, baina, plaza bakarra da. Eta idatzi dit WhatsAppa esanez, Amaia, utzi dut kotxea, garajetik kanpo ondoan, zu etortzen zeanean abisatu, nik sartuko du garajera eta horrela eukiko duzuelekua aparkatzeko. Ze jatorra. Ze jatorra, Ze diren gurasoak. jatorra. Ai, zenbaitasun ederra da hori, Bai. Dona, baiet. Gaur denbora guztin horrela ibiliko gara. Maitasuna dona, Dona. Gero. Oi, gero zue jakingo ez du zer dan eta zer ez dan maitasuna. Igual ez dakigu, igual ez dakigu. Ui. Eta maitena. Nene maitasuna. Ba, begira. Zure maitasuna ez, zure maite duta. Nere maitasuna, hola, orokorrean. Bueno, maite duta maitasuna da. Maitasuna da maite dut ere bai. Bueno, Bai, hori donak esan marko dugu. Gero dona, horren inguruan hitz egingo dugu. Hori. Guazen dona jarriko dugu hemen baita pantailan. Bai. Dona, hortxe, orain. Ai, claro. Ikus zaitzakete. Ba, azken aldi hontan, ikusten ari naiz, pandemia medio, sortzaileak ez dutela lan alde batera utzi. Hasiera batean pentsatzen genuen duela urte bete ez, jende askok esan zuen, konfinamendu honetan agian sortzeko prozesuak eten egingo dira, ez da aukerarik egongo, eta ez, ikusi dezakegu adibidez, postal kolekzionistak momentu autobombo. Baina bueno! Inigoren taldea, adibidez, bagoi hutsak diska atera dutela besteak beste, eta Iruñako bidean da, gaur kontzertu emango duelako, arratsaldeko 7:00. Katakraken. Katakrak. Eta bestetik, baita, autobombo moment, nire bikoteak ere atera duelako diska. Baina bueno! Bai, eta Noir Sotxa izena du. Beraz, honekin zer esan nahi dut. Bomboaz eta publizidadea egiteaz gain. Sortzaileak hori ibili direla, txarrenetik ere gauza ederrak atera dituztela, eta seguro hori ere atera duten islada izango dela, ez da? Beraz, zorionak denei, eta ausartak izan dira. Naiz Eta dena gora kontra sortzaileak. eduki. Gora sortzaileak, eta gora kultura, bai. For tomorrow night you see that they'll be gone too. Too many things I have to do, but if all of these dreams might find their way. Dona Pellaniz Nieto. Eta zure maite duta? Nere maite duta bain dela minutu bat pentsatuet, baina Ez esan. zeharo Baina, konektatuta nago horrekin eta oso benetakoa da. Eta asko maite dut, bai ni eta bai ikusten dudanean hori kanpotik, gaudenean gure munduan murgilduta, eta batean nolabaiteko irribarre improvisatu bat sortzen denean gure barruan, eta baita gure aurpegian ere ez, eta neri behintzat horrek momentua alaitzen dit, eta eguna ere bai. Así que hori maite dut. De polita. Galdetuko dit norbaitek nere maite duta? Eta zure maite duta zein da? Goiuri, mesedez, duela aste bete maite dut hau bota nahi zenuen, esan. Zeina zer maite duta. Eskerrik asko. Ez da neska. Bi dauzkat.
Bota biak. Azkar, bat, Baiona. Maite dut Baiona, eta maite dut txikitan Baionara egiten ditun bidaiak, eta bihar irikiko dituzte Baionan zinemaretoak, antzokiak, tabernetako terraza batzuk, besteak ez, baina bihar bizitza gehiago ongo da Baionako kaleetan, eta hori maite dut. Eta bigarren maite duta Jack Johnson, eta gaur Jack Johnsonen urte betetze eguna da. Ara? Beraz, hemendik Jack lagun. Zorionak, congratulations. Friend, bro. Happy berry to you. Whenever you want, etorri honean. Whenever you want, coffee, gu hemen. to here. Here. Wow. A tope. Eta bagoaz, aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. No entiende de idioma, no importa que os gusta, no tiene sabor. Va más allá del sexo, se lleva por dentro, sujeta al resto. El amor es para sabias, no para necios, es para sanos, es para aquellos momentos donde no quieres vivir. Aurreratu dugun bezala, Dona Peianiz Nieto etorri da meloi bat irikitzera. Eta meloi hori da matrioska bat. Matrioska bat iriki behar du. Eta matrioska horrek izena du maitasuna. Dona, zer da maitasuna? Ai, amatxo maitia. Temazoa da maitasuna. Begira, nator gogoekin jendearen erantzuna jakiteko, ez dakital egun hori egin. Bai, nahi bai, zeguk atzo sareetan galdetu genuen, oraindik erantzun dezakezu, hor daude galderak, stikerrak. Kutsatxoa, hainbeste gustatzen zaigun kutsatxoa. Neri pribatutik iritsi izait erantzun bat eta esaten zuten lankideak zaintzea da maitasuna. Beraz, oso interesgarria eta hor maitasuna eta zaintza, ez? Zatea dezakegu pixkat. A ber, nola nahi dezu, Dona, nahi dezu denak irakurtza. Bombardeo. Vale, konfidantza, esaten du norbaitek. Beste batek gogo aldarte bat. Beste batek zaintza. Berriro ez, konfiantza zan, gero zaintza. Baina errepikatzen da konfiantza. Beste bat, elkar laguntza. Beste batek kakotxen artean reziprozidad. Elkarri aldebikotasuna. Wow, ze polita. Ez ezagutzen. Uste detola dela, Bai, beste norbaitek maitasuna da gauza bat juten dana eta hueltatu egiten dana. Junetorrian dabilen zerbait. Vale. Eta beste bat asko gustatu zaidana niri. Kroketa bat. Totalmente. Norbaitek esan digu maitasuna kroketa bat dela. Norbait hori etzinen zu, ez? Norbait hori enitzen ni. Wow. Norbait hori taberna bat zan. Eta hor utziko dugu. Orduan ez dakit polita dan edo autobombo dan. Baina maitasuna kroketa bat da, ni horrekin ados. Autoestimoa, ez da, baita maitasuna da, orduan hor bikoitza da. Estimua, maitasunarekin. Bueno, orain ikusiko dugu. Zuentzako zer da maitasuna, edo nola definituko zenukete, edo ze esango zenukete? Ez que, gaur, galdera zaiak, bazkaltzen, aitortu behar dugu. Egon gehala honen inguruan, ezakit nola esan. Solasean, edo dekatu ditugu. Hori da. Eta nik esan dut, ni enaiztela kapaza definitzeko. Nik senti dezaket maitasuna, baina ezin dut definitu kontzeptua. Ez da erreixa, ez que emozioak definitzen hasten garenean, sartzen gara hor fango batean, eta bakatutan neketxua da. Vale. Ni jarri nahiteke ñoñi. Baina eski. Bota. Maitasuna da. Baina ez jarri hotxa, Kroketa esan da dago, goiuri. Esango ditu eri, bi kroketatik gora jatea. Hori da maitasuna.
Bai, baino enun hori izan behar. Esan behar nun, maitasuna dela mundua mugitzen duena. Jo, begira, ikusi nun aspaldi Paudonesen elkarrizketa bat eta galdetzen zioten zergaitik hitz egiten duzu maitasunaz beti zure abesti guztietan eta erantzun zuen eta asko gustatu zitzaidan. Eta hortaz aber mintzatzen garen ere bai. Noski, eta horrek ez du esan nahi, nik ez dut aipatu maitasun erromantikoa, erromantizismoa edo bikoteak edo ez, baina maitasuna orokorrean, bai, maitasunak mugitzen du mundua. Niretzako zaila da baita, definitzea, baina esango nuke zerbaitola esateko, identifikatzeko sorkuntza da. Sortzea da. Sortzea da, maitasuna. Asko gustatzen zait. Abesti hau ere maitasuna da. Maitasuna da. Bai. Zabesti onak aukeratzen dituzun. Beti. Bai, astero, jartzen du, esan, oi, ze ona, gaina asko ez ditut ezagutzen, beraz beti da ekarpe Neri berdina gertzen zait, hemen asaltzen dian abestiekin, zitu, wow, eta apuntatzen ni, eskertzei zuet, batzutan lanak kostatzen zait, beste batzutan egiten detola maitasunetik eta pentsatu gabe, baino... Eskertzen da, gozatzen ditugu, bai. Momentu hau probestuko dugu esateko, abesti hau dela ausardiarik ez, mizerena. Hori da. Gian norbaitek ez du ezagutzen eta gehiago entzun nahi du. Orduan dona... Bueno, guazen ba? Azterketa gainditu dugu, gure erantzunak... Ez dago azterketarik. Nerekin inoiz ez dago azterketarik. Eskerrak. Jolasak daude donarekin. Nerekin denak balio du eta divertitzen gea, maitatzen gea eta sortzen dugu. Eskerrak. Ze ondo gelditu den. Vale, gaur maitasunaren inguruan eske hitz egin genezake arlo askotatik eta ekarri dut maitasuna sentimendu edo emozio eta ekintza kontzeptu moduan. Pixkat alderrebesteko eta, bueno, hori hausnartzeko eta beste esan nahi mota bat emateko. Orduan, emozio bezala edo sentimendu bezala maitasuna da zuk esaten duzun bezala mundua mugitzen duna, ez? Eta ni, eta gaur bi oparitxo ekarri, konpartitzeko ekarri ditut bi gauza, nik erabiltzen ditudanak bai bide laguntzetan, terapietan eta bai formakuntzetan, eta pentsatzen nun eman nizuela, baina uste ez dizuela eman, eta da Educando la Emoción proiektutik erabiltzen dugun emozioen hiztegia. Emozio guztiak banatzen ditugu, 4 emozioetan hau bai hitz egin degula, beldurra, tristura, amorrua eta poza, 3 itxi egiten gaituztelarik, eta poza irekitzen gaituztelarik. Eta nun sartzen da maitasuna? Pozaren barruan, evidentemente. Vale, pozak irekitzen gaitu, eta irekitzen gaitu zertara sortzera, elkarbanatzera, eta onuragarria zaigun hori mantentzea. Vale, beraz, esan den guztia, konpartitzea, elkarbanatzea, zaintza, bai da maitasuna emozio bezala argi dago, ez? Ze pozaren barruan sartzen denez, bai maitasuna gure buruarekiko, beste norbaitekiko, munduarekiko, zerbait abstraktuarekiko edo izaki ororekiko, zaintzea da, sortzea da, elkarbanatzea, konpartitzea eta onuragarria zaigun hori mantentzea, ez? Nolabait, bai niretzako pertsonalki badu zerikusi gaudia elkarbanatzearekin, nik eman, nik jaso, eta horrek sortzen duen sorkuntzarekin, ez? Elkarbanatzen dugunean argi dago sortu egiten dugula, sortzen gauza materialak, ez materialak, emozioak eta denetarik. Orduan, gero begiratu dut hiztegian, ze esaten da maitasunaren inguruan, eta kuriosa da, baino berez, esan nahi batean ezin da erabili definitzen den hitza.
Eta, bueno, pues, kuriosoa da, baina ez dakit nun begiratu da, baina bai, esatzen da, maitatzea, maitasuna maitatzea, da, bueno, hor bai arreta ditu dit, ez? Nolabait, uste zaila egiten dela orokorrean maitasuna definitzea. Bai? Baina, bueno, kontzeptu bezala, izakien afinitateari eragiten dion izakien afinitateari erreferentzia egiten dion kontzeptu bezala definitzen da, ez? Afinitatea, ez? Azkenean, bueno, pues, zer ikusia dakagu, elkar gustoko dugu, eta hor maitasuna sor daiteke, ez? Hori guztia emozio bezala, bale? Eta aber ezberdintasuna ulertzen dan edo azaltzen dudan. Bai, ni baitut lagunak, gurasoak direnak, eta gero guraso askorekin egiten dut lan, eta, bueno, pues gurasoek bai esaten dutela, benetako maitasuna ez dela deskubritzen, bueno, guraso batzuk, ez denak, ez dela deskubritzen seme-alabak dituzun arte, ez? Ni dakat oso lagun mina, bigarren aldiz izan dela ama, bueno, ez dakit hori horrela existitzen da, bigarren aldiz ama izateko gaitasuna existitzen da, ja ama zea eta ja horretzen da dena, ez? Izan daiteke bai, sekula petxetu gabe nuen kontzeptu hori. Ona, hoi urrengo programa baterako, bai horixe. Eta hori esaten dit, dona, eske ezin dezu jakin maitasuna zer den, eta hain gertukoa da, hain laguna da, eta bizi izan dugu asko, bera ama izan gabe, batzutan gelditzen naizela, igual arrazoia izango du. Lagun batek gauza bera esan zidan duela 3 egun. Bai, nik uste nuen maitatzea zer zela banekiela. Baina ama izan naiz eta orain ulertzen du dena, eta gelditu nintzen da, ez da lehenbiziko aldea gainean norbaitek esaten didala, eta esaten da, Jesus, zizangotea? Baina zer da? Zizangotea, zen izan da, emeste maitatzen da, ez da, gehiago, buruk edo, ez da egit, petxuk ez da ingo dit. Ulertzen dut zergatik esaten dan, eta amatasunaren mundu hori oso interesgarria iruditzen zait, baina pena pixka bat ematen dit, kontzeptu horrek. Ez dakizu zer dan maitasuna, ama izan arte eta ez balin bazea ama inoiz ezautuko maitasuna? Nik ez dut uste horrela izango da nik, Nik ere ez. Eta uste bakoitzak maitatzen dula, era bakar, pertsonal, eta, osea, ni maitatzen dut era batea norbait, bero beste norbait beste era batea, maitasun, milaka era existitzen dira, orduan nire lagunak ezagutzen du maitasun hori berea da, eta bere seme batekiko izango da era batea, eta bestearekiko beste batea. Hori ni behintzat ala ikusten dut. Eta maitasuna ekintza bezala ulertuta orain azalduko dudana, niretzako zer ikusia handia dauka horrekin. Bai, hori, pues, ame batzuk sentitzen duten edo adierazten duten maitasun kontzeptu horrekin. Ama, edo aita, edo, bueno, ni behintzat jasoet hori amatasunetik, baina... Movida handia da, eta ez dena igortzatu oraindik. Beraz, maitasuna ekintza bezala ulertzen baldin badegu, eitzeingo dut beharretaz. Vale? Beharrak denok sentitzen dugun balioak dira, asetu beharrekoak, eduki beharrekoak, bai, ekarri zuet hiztegi leno aipatu dudan hiztegia eta beharren lista batzuek ere edukitzeko, batzutan ateratzen direnean gaiak eta hola, edukitzeko txuleta. Eta jakiteko, pixkate, bueno, pues, zer mugitzen gaitun, ez? Adiraze dugun bezala, emozioek bizitzan mugitzen gaituzte, ez? Gure inguruan ditugun egoera ezberdinei erantzun bat emateko, ditugu emozioak, ez? Beldurra sentitzen dut, seguritatea behar dut, orduan beldurrak nola gaiteko erantzun bat ematera eramaten dago, ez? Bestera, edo bestea jotzea, edo dena delakoa. Eta horrela, emozio guztiekin. Baina emozioak dijoazte eskutik beharretatik. Eta beharrak dira, nolabait, ni beti esatet, beharrak funtzionatzen dutela gure barruan zelai bat izango bagenu bezala, eta zelai horretan daude zuloak. Orduan zuloak batzutan daude beteta, eta beste batzutan ustuta. Erdiraino, eta bueno, diferentziekin, ez? Ni zelaia baldin badakat dena zulo guztietatik beteta, ni joa lasai ibiltzen, eta ez naiz ez dut estropetzu egiten, ez dakat minarik, orduan gure lana, inkonstientea bada ere, da behar horiek asetzea zulo horiek ez egoteko. Ze gertatzen da bizitzan gertatzen zaigun guztiarekin eta izandako hilbideagatik, esperientziengatik eta bar, pues zuloak ez daude inoiz guztiz beteta. Vale, hori hala da.
Orduan, zer dira beharrak? Dira gure balioak, eta behar oso basikoak eta guretzako ezagunak, maitatua izatea, onartua izatea, taldearen parte izatea, elikadura izatea, arnastea, segurtasuna, zaintza, plazerra, aizia, jolasa, autonomia, independentzia, askatasuna, bale? Gainera, hoiek denborarekin aurrera joan ala, historian aurrera joan ala, behar berriak sortu direla, alegia, eta agian sortuko direla. Edo ez, adibidez, denbora libre izatea, duela 50-60 urte, ziur aski ez zuten askok ez da identifikatu ere egiten ez, naiz eta gaur egun zaintzan, autozaintzan ere irudikatzen dugu. Claro, hori zaintzaren barruan sartuko litzateke, egia da gizarte aldatzen denean beharrak aldatzen da, ez? Azkenean gu gara gizartea eta gu sortzen dugu gurea. Hala ere hor, teoria ezberdina daude, eta daude batzuk, Maslow izan zen pixkat lehenengoa hitz egiten zuna hontaz, egin zuen piramide bat, hori gelditu da pixkat atzeratua, gero autore berriak etorri dira, eta hor bai sartu dira behar berriak. Eta bai, ez dakigu, hemendik urtetara agian sortzen dira beste behar berri batzuk, gaur egun esaten duguna zer da hau, ez? Baliteke. Hala ere, oinarrizko behar batzuk daude, eta, ezagunenak hoiesek dira, baina bai, ni adibidez, deskubritu nean plazerra behar bezala, esan orain ulertzen dut dena. Plazerra abia puntu oso interesgarria da bizitzan. Hombre, plazerra bilatzen dugu gauza askotan. Eta gorputzarekin loturik dago, eta ez beti. Era berean, ez? Plazer asko daude, ez dakit, beste intelektualidadetik ere etorri daitezkena, den emozioetik, baino sentitu, gorputzean. Dena, ez que dena gorputza da gure etxea, orduan dena egiten dugu gure etxearen barruan. Bueno, beraz, zer da maitasuna ekintza bezala ulertuta? Nik, nere beharrak asetuta mantentzeko nire emozioak erabiltzen baldin baditut, era inkonstiente batean, ez? Imaginatu, ez dakat askatasunaren beharra asetuta. Adibidez, konfinamenduan, edo urtebete honetan gertatzen ari denarekin askotan, edo jende askok sentitu dugu askatasunaren behar hori asetu gabe. Hau da, ez naiz askea, erabakitzeko zer egin, zer ez egin, nola mugitu, nora joan, zeinekin egon, ez naiz askea. Orduan, askatasun behar hori sentitu dugu utxa. Eta orduan, zer egiten dugu? Saiatu betetzen. Saiatzen gara hori betetzen. Behar bat asetzeko ditugu milaka era. Eta horretalako erabiltzen ditugu nahiak. Hau da, nahi dut, Kaliforniara jun, astebete, nahi dut, eskapatu nahi dut ez dakinora, zer da, azkenean, nahi dut erabaki, aske izan nahi dut, askatasun behar hori daukat, orduan nahi dut, eta orduan, esan dudan bezala, behar bat asatzeko milaka nahi daude. Hau da, era pilo bat ditugu, ez dago era bakarra behar bat asetzeko. Orduan, nahi horrek bihurtzatzen gaitu emozio batera, eta emozio horrek ekintza batera, eta ekintza horrek behar hori asetzea. Orduan, nik nire burua maite baldin badut, edo konektatu baldin banago horrekin, edo maitasuna ekintza bezala ulertzen baldin badet, konektatuta egongo naiz nire beharrekin. Orduan, barruko begirada hori landuta, ikusita, dona, zer behar dezu oraintxe bertan? Mugitzen nahi zaizun emozio honek ze adierazten dizu? Ze behar duzu asetu gabe. Azkenean, dugunean behar bat asetu gabe, emozio asko mobilizatzen dira guri laguntzeko behar hori asetzen. Bai, orduan, nik ekintza moduan, konstienteki, era osasuntsu, orekatu eta egoki batean, ere egiten dudana, baldin bada behar hori asetzeko, nire burua, maitatzen ari naiz. Bai, azkenean, denok behar degulako behar horiek asetu, guretzako garrantzitsua diren behar horiek asetzea. Eta hori egiten baldin badet beste norbaitekin, bari naiz, pertsona hori maitatzen. Hau da, maitena saturatuta zaude, lan handia dakazulako, eta deskantxu bat behar dezu, ez? Behar dut deskantxatu. Deskantxatzeko milaka era daude. Esan dudan bezala, behar bat asetzeko milaka era daudelako. Agian deskantxatu dezakezu paseo bat emanez, sofan eserita, lo eginez, kafe bat, parre eginez, dantza eginez, milaka era, ez? Zuri balio izuna. Orduan nik, imaginatu, zure agenda antolatzen baldin badet, eta ematen badizut, paritxo hori, ez? Behitu maitea, preparatu dizut hemen risoterapia taller bat. Eusten un risotoa, esan batzuna.
Ez que, bai, bikotea oso sukaldari ona da, eta askotan hori ematen dit. Bea, adibidez, beak dakien, ondo egiten dakien hori, bai, musika izan daitekela baita, baina baita adibidez, ez, esan duzu, risotoa, klaro, hori egiten duetan, etxean ere. Hori da. Eta horrela igea, konstienteki bestea maitatzen. Ez itxoiten sentimendua sortzea. Ez? Batuzan ematen du gaudela hor autobus paradan, aber maitasuna sentitzen dudan. Ez? Eta maitasun hori batzutan bai etortzen da. Ez? Nahi gabe ez da zer gertatzen bizitza honetan, baina nolabait piztu egiten da gu jakin gabe nola, ez? Baina hori guk sortu dezakegu. Gu konstienteki erabakitzen dugunean norbait maitatzea, gero sentimendua sortzen da. Eta benetan esate dizuet nire esperientzia propioan eta nire ingurukoan hau horrela lantzen dugulako, oso plazenteroa da. Erabakitzen dezunean norbait maitatzea. Eta izan daiteke norbait esatezuna, eske pertsona hau gorrotoet, baino maitatuko dut. Bitu. Eta hori egin daiteke. Eta da, zerbait oso polita. Nola? Urteekin ikasten da. Bai, eta trastenditzen oso importantea da ego hori, aurrekoan hitz egiten dut ego hori trastenditzea. Ez sinistea gure buruak esaten digun guzti hori, ez? Eta esatea, bueno, hemen gidoian nekan galdera bat, eta pasatu dizuet, nola nahi dut maitatu, edo nola nahi dugu maitatu, eta ez dakit hori galdetzen diogun gore buruari. Ez, askotan hori eta nolakoa izan nahi dut. Eta, claro, izan gaitezke nahi deguna, aurrekoan ere, ondaz ere hitz egin dugu. Beraz, ni erabakitzen baldin badut pertsona maitakor bat, edo maitakorra izatea, eske ez dut ezer, ez dut itxoin behar. Sortu behar dut maitasun hori, orduan, fijatu behar naiz, besteak behar duen horretan, eta egia da, esan beharra dut oso zaila dela, besteen beharrak asmatzea, baina hor galdetu dezakegu, bai? Maitenak, ikusi zaitu nekatuta, deskantxatzeko gogoa dakazu, edo deskantxatzea ondo etorriko litzaizuke? Beitu, bai. Eta orduan, ni prestatzen dut, edo, sortzen dugu aukera, zu deskantxatzeko, eta horrela, ari gara maitena maitatzen. Baina beti ere pentsatzen dut buruzaletasunari bere tokia eman da, gero hau da, amodio propioa, eduki lehenbizi zure, asebete zure beharrak eta gero bestearenak. Ze pasatu dakiguke, eta hori batez ere gaztaroan pasatzen da, nila adin bat daukat. Bestearen beharrak ikusi bai identifikatu eta bestea maitatze horretan nahi bestearen zuloak tapatu eta norberanak hortxe. Orduan eta sakonagoak. Eta berti ere oreka bat behar da. Ze bestela ez litzateke, adibidez, bikote harremanaren inguruan ari bagara, baino familian izan daiteke edo bestelako maitasun erlazioetan. Bestela ez da osasuntxua. Hor, ezberdintu behar dugu bikote harreman bat, adibidez, zuk aipatzu duzuna, edo lagun harreman bat, edo parekoen harremana, eta familia. Bai, ni gurasoa baldin banaiz, eta baldin baditut aurrak, edo hezitzailea baldin banaiz, irakaslea aurrak zaintzen baldin banago, gure harremana osagarria da, bai, ez da simetrikoa, ez da parekoa, eta ni heldu bezala nago posizio batean aurra zaindu behar dudana, aurra maitatu behar dudana. Bai? Beraz, bai, hor lagundu behar diot pertsona horri beharrak asetzen, berak jakiten bere beharrak asetzen, edo asetzen zuzenean, ez? Aurra behar du autonomia garatu, orduan nik laguntzen dut autonomia garatzen. Agian nik nire beharrak ez ditut garatuak, baina nik garatuko ditut, edo lagunko ditut, nire bizitzan, baina ezin diotik eskatu, adibidez aurrari, behar horiek asetzea. Vale? Hor bai ezberdintu behar dugu. Gure lana heldu bezala gaudenean aurrekin eta nerabeekin zaindari bidelagun, guraso, hezitzaile, irakasle moduan, bai da bestea zaintzea eta zaintzaren barruan, esan dugun bezala maitasuna sartzen da. Eta hor, egingo dut kitkatxo bat, maitasuna ez itxoin sentimendu hori sentitzea, ai, aurra edo gazte hau. Sortu, ez? Sortu zuek, ikusi zer behar duen, eta beharrak dijoazte nahietatik haratago. Zengo dugu beharretaz aurrerago. Eta eman hori, ez? Eta sortuko da sentimendu hori. Eta bai, harreman simetrikoetan, bikoteekin, lagunekin eta bar, importantea da orekatzea hori. Argi dago, hau da, maskarilla... Abioietako... Egazkinetan, ez? Oxigeno maskarilla bezala. Besteari jartzeko lehenengo jarri zuz, bestela ito egiten gara. Hau da, antzekoa, ematen ari baldin gara, etengabe, guri eman gabe, hau da, besteari ematen, hor desgastatzen gara. Ze kuriosoa dena, ze beti ulertu dugu maitasuna zerbait irrazionala bezala, baino maitatu egingo dut eta erabaki hori hartzea, erabaki hori oso razionala da. Eta orduan,
Bai. Bi gauzak nahasten dituzu. Sentimendua hor dago eta existitzen da eta hor egongo da. Baina batzutan, eta hau, nik hau ikasi nun, sistemiko master bat egin nuenean, nire irakasleek kontzeptu asko lantzen zuten, eta niri esan behar dut kontzeptu honek bizitza aldatu diala, eta gaur egun nire parte dela, nire bizitza pertsonala eta profesionalaren parte dela, eta hau lantzen dugula ere bai formakuntzetan, eta beti jasotzen dudala ikasleen partetik, dona, ze interesgarria, ze aurrekin eta nerabeekin lan egiten dugunen ontzat eta dutenentzat erabakitzea edo sentitzea behitu gazte honekin, aur honekin ez dakat filina, ez dut konektatzen, baina erabakitzea maiteko zaitut, aurrari eta nerabeari salbatu egiten dio. Eta berarentzako da opari zoragarria eta horrek mundu aldatzen du. Eraldatu egiten duena. Bai. Zerbait aipatu duzu ertanik ez dut kontuan izan, triste zaudela ikusi dut zure begietan, hain gertu, hain urrun aldi berean. Baina galdetu diaguntzulei ea nola maitatzen duten eta hori ere erantzun digute, jakin nahi duzu erantzuna? Batek dio, asko eman eta asko jasota. Beste batek, zaintzen, hitzak demostratzen, besarkadak ematen, galdetzen, arduratzen. Ze polita hor, ze hitzak demostratzen da ekintza. Ekintza. Eta justo hortaz hitz egiten ari ginen. Beste batek, low frekuentzin edo frekuentzia basuan maitatzen duela esan digu. Zer da hori? Nola irudikatzen dezue? Ez super pasional, baizik eta eguneroko tasun batean. Gauza txikietan, ez? Bueno, Nikola interpretatzen. Nik ere ulertu dut, Nik ere ulertu dut, eta nire konzeptu etorri zaizkit. Ez oso esplizituki. Niri etorri zait. Hori, sotiltasunetik alde batetik, eta bestetik esan dut, igual, maite duen hori, erromantiko izan ezkio, erlazioa, igual besteak ez daki, eta bea perfil basuan dago. Baita etorri zait. Zan daiteke. Bueno, entzuten ari balin bada, entzule hau, mesedez, hemen dauzkagu irikita Facebook, YouTube, Twitter, Twitcheko chat guztiak, edo bestela, gure WhatsAppa, Telegrama, emaila, dena. Aizu polita bihurtu da kontsultorio erromantikoa. Beste batek dio, opariak egiten. Aha, ematen, ekintza hori, ez besteak behar duen hori ematen, bueno, izan daiteke. Eta gehiago, eta tartean txisteak, baina txisteak ez ditugu irakurriko, ze ez dia oso onak. Bakizun nik askotan pentsatetela nola maintatzen deten, eta bakizun noiztik, irakurri nunetik, 5 maitasun lenguaien teoria. Badago teoria bat esaten duna daudela, 5 love language inglesezkoa da, era, bai, 5 era edo teknika edo... Era daudela maitatzeko eta interneten bidatzen baldin bazue testak badaude jakiteko zu 5 horietako zein erabiltzen duzuen. Nei testa hauek ez balio, ze beti ez daukat zehatz bat, eta orduan beti erantzuna egiten dudan aldiro desberdina da, baina, bueno, 5 horiek dia bat taktua, ikutzen, nola maitatzen duzu, ukitzen, eta dena, kontaktuaren bitartez. Beste bat, opariak egiten, zegizuk demostratzen dezula maitasuna, jendeari gauzak erosten, erosten ez, edo egiten eta ematen. Bestea da afirmaziozko hitzak. Esaten duzu denbora guztien, ze jatorrazean, ze azkarzean, ze guapazean, ze papa. Beste bat da denbora, kalitatezko denbora, zure maitatzeko era edo besteari demostratzeko maitatzen duzula da eskaintzen zure denbora. Eta 5. da, inglesez acts of service, euskeraz izango litzateke, zerbitzu, bai, baina komunitatera egiten zaionez, zure denbora komunitaterako edo baita... Erakusten, behar duzu hau, egingo dizut hau, joango naiz zure kotxearen bila... Errestatzaile lanak egin, ezta? Da, pixka bat bizitza errazten, eta 5 horiek daude, hau teoria bada, eta nahi balin bazuezuek testa egin, eta ikusiko duzu ezer, eta irakurruin nunetik, pentsatzen aitzen naiz, eta nik nola maitatzen dut, ze maitatzeko modu batzuk interesgarriagoak iruditzen zaizkit, besteak baino.
Hori da gauza, Edo osasuntsuagoak, Nik bai. uste dut azkenean, oreka da interesgarria niretzako bizitzan denean, eta hor ere bai, niri behintzat esaten zenun bitartean, hori ere bai. Ez? Nik uste dut nire dakadara identifikatua zein gusten zaidan gehiago, eta zeinekin konektatzen duan gehiago, baina nik uste dut, ni behintzat denetan hartzen dut parte, segun zen momentutan. Eta agian pasako zaizu orain niri gertatzen zaidan dela, oain oten nintzela begira eta fijatzen eta pentsatzen, honek horrela maite du. Edo honekin, edo hau da bere amodio lenguaia, hoi da, eta saiatzen naiz identifikatzen, batzutan ez duzu asmatzen, eta gero kontuatu naiz, pertsona bakoitzarekiko desberdina dela, ez dela nik erabiltzen dut hizkuntza hau eta denekin hau ez. Oso importantea da hori gaina, bestea maitaz, guk nahi badegu besteari maitasuna eskaini, importantea da bere lenguaian egitea, ze askotan, heldu hori gertatzen zaiguna, eta, gizakiei orokorrean da, komunikatzen gara, eman nahi dugu, baina besteak ez du jasotzen formatoa ez du lako irakurtzen, ez? Gure beharretatik egiten dugulako, alegia gure beharrak aintzat hartuz, eta ez besteenak, ez? Eta hor fokoa nik nire burua maitatzeko, barrura begiratu bardet, baina bestea maitatzeko, bardet kanpora begiratu, eta nitaz ahaztu momentu batean. Hori askotan gertatzen da, umiekin batez ere agurtzen ditugunean umek, eman musu, zeba, utziozu umietan baiet. Eta zematetan esaten dute, ez, ez diazu emango, gainera. Ez. Eta txantaje emozionala egiten bai. Zenbat aldiz. Eta leheno komentatzen zenun hori dona, gainera, ematen digu aukera, hau da, pertsona bakoitzarekin, maitatzeko era desberdin bat ikasi dezakezula, alegia. Bakoitzak piztu diezazuke zerbait desberdina barruan, ez? Eta orduan, maitatzeko era asko daudela baita norberaren. Bizitzan eta barruan, eta aurrera joan ala, zu komentatzen zenun, Goiuri, batzutan gauza bat, izan zarela, lenguaia bat erabilizula, beste batzutan bestea, jakina, eraldatzen goaz gu ere, ez, aurrera eginala. Bai. Aurrekoan lagun batek esaten zian, eske batzutan sentitzen dugu besteek ez gaituztela maite, edo ez garaz maitatuak sentitzen, edo, ez dakit maitasun hitza erabiltzen zuen, baina parekoa zan. Ez dakigulako irakurtzen bestek ematen digutena, ez? Eta justo hori da, eta oso importantea, bai, irakurtzea hori eta gurea zabaltzea, nolabait, ostras, maitasuna jasotzen nahi naiz. Eta honela ere maitatua sentitu naiteke, hori alde batetik, eta bestetik bestearen paperean jartzea, eta esatea, bale, nola sentitzen da maitatua pertsona honek, ez? Zer ni asko ikutzekoa naiz. Orduan, ni nago besarkatzen musuak ematen da bestea, behar du opari bat, edo ez dakit, edo kalitatezko denbora, eta ni hori ez da kalitatea berarentzat, orduan, maitasun hori ez du jasoko. Baina bai iruditzen zait, ez dakit denak, ados egon zaitezketen, baina denbora eskaintzea, bizitza azkenen mugatzen duen eta denok amankomunean duguna denbora da, denbora urria dala bizitza honetan, beraz, zure denbora eskaintzea, gero ja edozeinera eta espresatzen zarela, hori dala garrantzitsuena, alegia, ez? Norbaitek denborarik eskaintzen ez dizunen, ajolarik ez diozu. Denbora eskaintzen badizu, zaintzan, errestatzaile lanak, ikutzeko bada ere, edo abesteko bada ere, ez? Bere bizitza eskaintzen dizu, eta hori maitasuna da. Jo, baina nik ez diot hainbeste... Noski baiet, gustatzen zait nire inguruko eta ni maitatzen eta nik maite ditudan pertsonekin denbora pasatzea gustatzen zait. Bino gero ere baditut lagun oso kutxunak, ez ditutenak ikusten, ez dutena hitz egiten behaiekin, baina maitasun hori hor badago, bai bizitakoagatik, bai egoten garenean delako... Baina hori da denbora, eskainitako denbora, claro, baina denbora da baita. Nik esaten detenen denbora ez da gelditzea. Da, momentu batean edo bestean zure bizitzan eskaini egin duzu edo partekatu egin duzu denbora hori, eta horrek binkulazio bat sortu du, ez? Eta denboran zehar mantendu egiten da. Bai, izan daiteke, bai. Osea, nire burutik esate, osea, nire nola ikusten deten nik, Eta nire intentzioa, baino hori esan nahi nuen. Pasako ditu miagau, taulatu bakoitzarekin dantza galduan doa. Itxasoari begira, besarkatuko zaitut, hau dena maitzea. Gauza gehiago galdetu ditugu.
A ber, zesaten duen jendeak. Ba, galdetu dieguea, maitasunera irekiak dauden. Baina nik uste, bueno, erantzuna esango dugu, baina gero azaldu behar diguzu zer den maitasunera irekia egotea. Ze, klaro, jendeak ere idatzi digu galdezka, bueno, ez dakit zer erantzun, ze ez dakit zer esan nahi duen. Baina, esan behar dugu, eguneko 89ak baietz, maitasunera irikia dagoela eguneko 89 eta eguneko 11 ezetz. Baina noski ez diegu azalpena eskatu, beraz ez dakigu. Bueno, hemen faktore asko sartzen dira, ez? Azkenean, bueno, lehen aipatu dut, maitasuna ja irikitzen gaituen emozioa da, irikitzen gaituen sentimendua da, eta maitatzeko irekiak egon bargea. Zer gertatzen da, askotan maitatzen dugula itxita gauden tokitik, bai? Zergatik, esperientzia mingarriak izan ditugulako, beldurra dakagulako, bueno, orokorrean beldurra dakagulako, familia ereduagatik ere, bai? Zer izan da niretzako maitasuna txikitatik, ez? Eta segun zer izan den bakoitzarentzat, ba hor baditugu bakoitza, pues gure eskema, gure sinismena, gure traumatxoak, gure, bueno, esperientzia guzti horiek, ez? Orduan, bakoitza maitatuko du eta egingo du dena bere tokitik, dagoen tokitik eta bueno, badakigu toki horiek hau da, garen hori etengabe aldatu egiten dela, ez? Eta konstienteki aldatzeko, badakagula aukera, ez? Ikusten barruraka, zer dagoen, zer gertatzen ari zait, zer nahi dut, nolakoa izan nahi dut, eta bueno, lan hori egin daiteke eta oso lan polita da, ez? Orduan, maitatzeko edo maitasun hori sentitzeko eta emateko nolabait irekia egon bargea, ze maitasuna irekitzea, konpartitzea da. Zer gertatzen da, irekitzen garenean zerrekin aurkitzen gara? Ba, zaurgarritasunarekin. Justo hori izan barron. Gure zaurgarritasunarekin. Eta hor, denok ez gaude prest. Lehenengo, hori onartzeko, jakiteko hori dakagula, hori identifikatzeko, horrekin bizitzeko, eta gutxiago horrekin konpartitzeko. Eta ez da ezer gertatzen. Vale? Gauzak ez dira onak eta txarrak, gauden moduan eta informazioa da. Eta gero jakin behar dugu, guk erabakitzen dugula beti zer egin gauden tokiarekin, gauden erarekin. Orduan, gure zaurgarritasun hori ez badegu nahi konpartitu, ez badegu nahi irakutsi, ez badegu nahi ikusi, babestu egingo gara. Orduan, babesten garenean, hor sortzen da nolabaiteko hori maitasunarekiko estropotzua. Nahi dut, baino ez dakit, baino ez dut nahi, baino beldurra dut, eta orduan, bueno, maitasuna eta askotan esaten da, ez? Beldurra dela maitasunaren poloa. Kontrajarrian dagoen, ez? Bere kontrajarria. Nei ez zait gustatzen emozioak kontrajartzea, uste denak, bueno, pues, orgia konstante bada, emozioen mundua, denak eskutik dijoazte, bikotea aldatzen dira, bueno, da mugimendu oso bitxia emozioena, niretzako zoragarria, baina beldurra orokorrean nire esperientziagatik, bai bide laguntzetan eta formakuntzetan eta esperientzia pertsonalagatik, beldurrak akonpainatzen gaitu emozio ia guztiekin, eta beharrezkoa da, zenolabait babesten gaitu etengabe, eta horrek informazioa ematen digu, beraz, sentitzen baldin mazeate, etzaudetela irekiak, edo nahi dezuela, baino sentitzen dezuela, ezin dezuela, edo beldurra dagoela hortikan, pentsatu, barruraka zertaz babesten aizeaten. Eta ez da ezer txarra, baizik eta behar dezuen zerbait, beraz, zuen burua maitatzeko, zaindu hori, seguru jarri hori, zaindu zuen burua, seguritate hori eman zuen buruari, eta maitasuna, era konstiente batean, jungo da etortzen. Eta aukeratzen. Gure elkartasuna, jasotzearen truke matzea, eskatasunean beso, apetez josika, ateak itxika, barruan Zenbat kapa dituen maitasunaren kontu honek. Dipulak. Bai, eta nik uste askoz gehiago baditula, bueno, nik uste askoz gehiago ditula, baina, bueno, oraingoz igual gaurko nahikoa. Gaurko nahikoa, bezala erotuko ditugu entzuleak, eta Dona Peñaniz Niedok esatuen bezala, hau emozion orgia bat da. Eta, claro, orgiatan deskantzatu inbar da. Bai, luzaketak egin behar dira. Hoi da. Luzaketa emozionalak egin behar ditugu orain, ontazta rekuperatzeko. Baina, bueno, bi gauza garbi gelditu dira, eta maitasuna eraldatzen doala, ez da? Gu bezala. Aldatzen doala gurekin batera, eta
erabaki dezakegula. Nola Hori da. eta nor maitatu. Eta hori bai dela garrantzitsua. Bai, erabaki eta egin. Eta oso polilla dala. Baina bakizu ze, Donak beldurra ipatu du, eta esan du beldurrak ere babesten gaituela, eta promorik egin gabe, ze bestela haserretu egingo zaizkigu, entzungo dugu, beldurraren iria izena duna abesti bat, ez dakigu zeinena dan, ez dakigu gaur arratsaldean 7 Iruñako katakraken egongo direla abesti hau kantatzen. Ez. Ez dakigu ez da bagoi hutsak diskatik datorrenik. Ez dakigu. Taldearen izena ez da Ez dakigu postal kolekzionistak den edo ez. Ez dakigu. Baino badakiguna da hau beldurraren iria dela eta honekin esango diogula momentuz agur Donari ze itzuliko da gurera. Ahotskordak moztu dituzte isiltasunean abesteko askatasun oiuak inork ez entzuteko libertade kontra jarriak dirudite txakurren zaunke gauetan oiuen oi hartzuna omen ulergaitzaren hizkuntza ta konponbide bila hartu zituzten kaleak eta han bildu ziren izen malabarista askatasun honazuz ametxen arkitektu eta kondairen semeak inoiz galdu dituzun trentzaren gidari askotan entzundako ikasgaien sortzaia zatuz orain igana naizain urrunagoen hainbestetan desegin dituzun maletekin kapoan eraikita barruan suntsitu da maiz sentitu dituzun gogo bordinenekin oraindik urba zaude bakarrik urba zaude zartuz orain ligana beldurraren irira beldurraren irira beldurraren irira Beldurraren irian gaur kaleak ilundu dira txakurrek ez dakite etxerako bidea agure kalean zinez oroitzen dute. Eta Donari gero arte esan diogu, baino pentsatu dugu ez. Bueno, gero arte berez izan da. Gero arte izan da, minutu bat igaro da, eta Dona gurekin da berriro, ze... Ai, ez dugu nahi, juta oso guztua gaude. A ber, ze esan dugu, maitasuna denbora dala, Bai. eta guk denbora eskaini nahi dizugu, Dona. Gehiago nahi dugu zurekin egon. Eta denbora eskaini nahi diogu Donari, ze gauza oso interesgarri bat kontatu behar digu oraintxe bertan. Keep calm and bigarren kafea. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know Dona, proposamen bat daukazu guretzat. Bai, zuentzat eta, bueno, entzule guztientzat eta nahi duen nororentzat. Bosgarren urtez ateatzen dudan proposamena da, azkenean, badago demanda handia edo behintzat ala iristen zait neri emozioen munduan murgiltzeko, ikasteko eta pixkat emozioek zer esan nahi diguten jakitera, ez? Bultzatzen gaitu bizitzak eta momentu ezberdinak ere bai. Beraz, Edukando la Emoción proiektutik, orain dela 5 urte, atea genuen formakuntza txikitxo bat, deitzen zena adimen emozionala hezkuntzan, haurretan erabe
nerabeekin lan edo eta elkar bizitzen den guraso, hezitzaile, irakasle eta barrentzako formakuntza bat, eta bueno, pues, 5 urte pasa ondoren, formakuntzak hartu du toki handia, ja ez da formakuntza txiki bat, baizik eta 1 orduko formakuntza da, nun emozioetan murgiltzen gea, emozioak ulertzen ditugu, behaien funtzioak, beharretaz hitz egiten dugu, maitasunaz hitz egiten dugu, sinismenak lantzen ditugu, emozioak nola kudeatu, nola lagundu emozioak identifikatzen, onartzen, ulertzen eta kudeatzen aurretan erabei, eta gero ematen ditugu estrategia ezberdinak, konflikto emozionalak, eta egunerokoan sortatzen dian gatazka horiek kudeatzeko. Eta izango da online. Bai, aurrek urtean hasi ginen online egiten, eta izugarrizko erantzun polita izan du, talde oso polita izan dugu aurten, jendea oso pozik gelditu da, beraz ni jendea baldin dago pozik, ni asko pozik nago, beraz mantenduko dugu online. Formakuntzan egiten duguna da material pilo bat bidaltzen dugu, jendeak jasotzen du materiala, landu irakurtzen du, zalantzak argitzen ditugu bai pertsonalean eta bai taldean, ditugu klaseak, gai bakoitzaren amaieran, gero daude bakarkako edo bakoitzako saio pertsonalak, jarraipen pertsonal hori bideratzeko ere bai, ikasturtean zehar. Eta hori, hor prestatzen geha, emozionalki adimentsuak izateko, gaitasun emozionalak garatzeko, hezkuntza emozionala ez dakit irakasteko, baino bai hori barneratzeko eta hori konpartitzeko aurretan erabeekin. Eta esan bezala, gurasoentzako oso baliagarria da, online formatuak eskaintzen duna da, bakoitza antolatzen dela nahi duen moduan, klaseak kenduta zuzenean direla, grabatzen dira ere bai, eta gero konpartitzen dira ikasle guztiekin, baino bai antolamendua pertsonala da, eta horrek nik uste askatasuna handia ematen dula, irakasleentzako ere bai, eskolan lantzeko oso baliagarria da, bide lagunentzat ere bai, beste eskola ereduetan, hezitzaileentzat, aisialdian garatzeko, lantzeko, eta hori, urrian hasiko da formakuntza, urriaren erdialdean, eta urren urteko maiatzean amaitzen da, 7 hilabete dira, intentsoak, politak, biziak, eta oso emozionanteak azken finean. Eta nola esan duzu, ze izena du, honek? Adimen emozionala hezkuntzan. Adimen emozionala. Eta jendeak adioz informazio gehiago eduki dezan? Informazio gehiago edukitzeko, sare sozialetan partekatuko dut gaurtik aurrera, bai, arroba edo abildua barkatu. Eske batzutan, eta ez zaitor koletilla, abildua Educando la Emoción Instagram eta Facebooken. edukandolaemozion.com web horrian ere zabalduko dugu laister, eta edozein galdera eta zalantza baldin badago, info@edukandolaemozion.com email bat bidali dezakezu eta nik erantzungo dizuet, edo 6-9-8-8-3-1-5 telefonora WhatsApp bat edo deituta, ere posta handiz erantzungo dizuet. Eta niri asko gustatu zait, formakuntzaren izenburua ez, azpitituloa. Haur eta neraben bidelagun emozionala izateko formakuntza. Ze norbaiten bidelaguna izatea baino gauza poliagorik ez dago, eta hori era osasuntsu batean nola egin ikasten badugu, dena irabazita daukago. Bai. Eta gaina, ze behar dagon, ez? Bueno. Nik nire inguruan behintzat nerabeekiko eta aurrekiko dagon harremana, bai, aiziali munduan, bai, hezkuntzan, wow. Formakuntza hau hasi izan hortatik. Esaten, ni pertsonalki aldaketa handia eman nun hau jaso nunean, nire esperientzia pertsonal eta profesionalean hau jaso nunean, eta orduan, hortik proiektuan sortu zen formakuntza hau, nik ikasitako guztiarekin, formakuntza tipo espezifiko bat emateko eta eskintzeko demanda asko dagolako eta beharra handia, ez? Asko, urtetan zehar hori jasotzen detona, zer egin dezakegu, nola egin dezakegu, formakuntza honetan, orduko formakuntza honetan hori guztia lantzen da eta argitzen da, eta baliabide guztiak eskuratuko dituzu. Eta 5. urtea da, beraz, badakigu formakuntza honek funtziona. Bai, funtziona. Joe, nola ekarri duzu. Ai, nola lotura, que haia orain ulertuko duzu, orain txarian irratia piztu duen.
Oraingoan ulertuko zuedena, lasai. Bai, eta ze beharrezkoa den, eta ze hon egiten digun den hori. Zenaiz eta pertsona hauek, nerabe, ume, zein bere inguruan ere, guzti hau kontagiatu ere egiten da, eta beste erreferente batzuk ere sortzen dira, ez da? Eta horixe behar dugu. Bai, formakuntzaren euneko bat beti, euneko 10, euneko 20, beti dago, ez dagona zuzenean vinkulatua hezkuntzarekin, eta ere, aipatzen du oso interesgarria, ez? Bikotearekin, gurasoekin, eta harreman pertsonalarekin garatzeko. Izan ere, formakuntzaren lehenengo zatia, erdia gutxi gora bera, lanketa pertsonala handia egiten dugu, eta hor, ezin degulako bestei erakutsi emozio eta hitz egiten dugunean, guk ez dakaguna, orduan oso importantea da Edukando la Emoción proiektutik garatzea bakoitza gure adimen emozionala, gero besteekin lantzeko edo bestei hori azaleratzeko. Beti, norberatik hasi behar dugu, beti. Badakizue, educandoenlaemocion.com Educandolaemoción. Educandolaemoción.com edo Instagramen eta Facebooken eta... Baina, datozen egunetan ere, da asteetan ere, behin da berriz ere plazaratuko dugu, ez da? Hori da. Bai, beharrezkoa da. Ezan informazioa askatasuna da. Eta behar dugu. Eta gero aukeraketa egin dugu. Aizu, esaldi polilorrekin bukatuko dugu, ze aurrera egin behar dugu. Laister itzuliko gara. Eskerrik asko dona. Zuei, plazer bat. Mila esker, agur. Naiz irratia. Haupa, Markel Nas, kasernako abeslaria, eta gure gelditu da denborako esna kantu aurkezten dizuet. Hauxe dugu diskako kanturik konplexu zein borobilena. Disfrutatu. Kaixo Gabon, 6, 7 litro izan dugu gaurkoan barnealdetik, Kantauri Xurialdean gehiago, 15-20 litro ere pilatu da metro kuadroko, eta biharko osagaiak erne, bihar eguraldi euritsu honekin jarraituko dugulako, prezipitazio iraunkorra bihar frontea pasako da, baina iaia etengabe bustiko du. Esna, iratzar gaioan, kasernaren melodia, belarrian eonda 6.5 FM. Eguraldi lainotzua hiriburuan zabaldu, egunkaria berritxarrak metorrian, beste bat zegoria. Piztu telebista ez galdu pista. Berbertxoaren kutsa pornografikoa Donbazia dazta gertzen albistegietan Venezuelan, ez Espainian Altzazuko hauzian injustizia Ideien alkimestak urre biertu nahi du Mundu honetako miseri guztia Dezitzuratzen du argazkia Dracula horiak baituta du egia Itzali jardia piztu fantasia Fueron felices, comieron perdices Ikunzorion zupaten alegoria Saltu nahi dute memorian Iragaketan Hogeita batarren mendeko droga futbola Derbian atletik gola Euskal Urondo futbola Marihuana eta alkola Garaile iberdola Partituan Esna, iratzen gaioan Kasernaren melodia Belarrian eunda 6.5 FM Eguraldi lainotzua hiriburuan Esna, iratzen gaioan Kasernaren melodia Belarrian eunda 6.5 FM Eguraldi lainotzua hiriburuan Hola burguesia montada en el dólar Ez dago kontrola, polizia da Orgiaren zaindaria bildu da Simpoziba, usne zuzendari Erabakia Ados ez da buena, lubakira Hogeita maseiko gudariak bezala Ez da gauza bera, fronte popularra Da fronte nazionala, egoa eta iparra Arizarrak dira dezala Mediterraneak dakarren kresala Aspaldita
Gauzak ordena, gorpu ez betea, galdu dut fedea, demokrazia. Masmedian, aspaldi da hitxia, errefuxiatuen krizia, ze kauza bitxia, Siriarren bizia, ez da primizia, Europaren minbizia, ez taltzea gakoa, horregatik eskolan txikitatik rolak ikasten, alimentando la bola, gazteetan berriz, jarraitu protokoloa, antes muerto que sencillo, siempre a la moda. Kaseraren melodia, belarrian eunda zazte kontu bost FM, eguraldiraino atxua. Esna, gatzar gailuan, kaseraren melodia, belarrian eunda zazte kontu bost FM, eguraldiraino atxua. Liburuan, esna, Bagoaz aurrera urrengo elkarrizketatuarekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aitaren harriak eta amaren ariak. Ariak eta harriak, hain finak eta hain gogorrak biak. Materialetik abiatuta desberdinak. Teknikari sojarrita, biak auskorrak eta mugaezinak. Zenbaki baten itzalean jositako ametsa da hau. 301 kilo. 3 pertsona. Ama, aita eta alaba. Zerotik hasteko aukera. Bat, bakarra eta originala izatearen aintzatespena. Ez da bakarrik indar kontua. Trebezi ere erakutsi behar da eta kultura eta familiarekiko errespetuaren islada izan. Baina bihotzetik ateratzen dena norberaren benetokotasuna adierazten du, eta bizitzak jariotasunarekin erantzuten du ezinezkoa zirudiena errealitate bihurtuz. Epifania bat bailitzan, kirola eta moda elkarrekin solasean jarri ditu Maite Perurena Zubiturrek. Bi babesleku indartsuetatik abiatu da bere pasioa. Aitari eta amari zor jakintzan eta joskintzan, baina berezko talentu erakutsiz eta bere ibilbidea erretatik albaintzen. Leave it to me as I find a way to be. Consider me a satellite forever orbiting. I knew all the rules but the Ondo daki berak harri jasotzaileei etzaiela merezi duten tokia eman. Are gutxiago euren ondoan egon diren emakume jakintxo eta laguntzaileei. Txalekoen moduan gorputza ikusi bai, baina mauka agerian ez. Ikusezina ikusgai bihurtzen ari da Leizarra bere markarekin. Munduan bere lekua ere aldarrekatuz eta ikasi duenari bere ekarpen propioa eginez. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Maite. Ongi etorri gure laborategira. Ze gure estudioni laborategia deitzen diogu eta ezina proposagoa zu bezalako sortzaile batentzat. Eskerrik asko bai. Bueno, Maite, sentitzen zintudan hor, ez? Hitz egiten. Bueno, ezagutzen zaitu dalako. Horregatik izango da, ezagutzen zaitu dalako, eta
Atzean dagoena, benetakotasunez, aipatu bezala, egina dago, josten ari zara, bihotzetik eta arimatik, eta familia aintzat hartzuz, baino, zuk zure bidea ere eginez. Nola sortzen da 300 kilo proiektua? Nondik zatoz, Maite, jendeak, munduak jakin dezala? Eta gerturatu beldurri gabe mikrofonora, bestela ez dugu ondo entzungo. Vale, oso ongi. Jo, eske oso pozik nau. Eta gaina bai, Maitena izautzen ga, eta, bueno, aukera paregabe eman diezu, eskerrik asko. Eta nondik sortzen da 301 bueno, zer ikusi zuzena do, nire lehenagotik ondu den Dona Apellaniz eta olako profesionalakin baitare. Bueno, nik esan behar dut, 38 urtekin de, guainiken haunditan zer izan nahi duten, ez nekila. Eta hartu naiz nire inguruko jende asko keztare. Eta gure bizitzako momentun baten, sartzen gala alako rueda baten, ez dakit gure bizimodu baten, eta ez di gure bururi galdetzen, eta egitan hau nahi aldot ba. Eta askok aukeraik ez dare, Hemen filosofoak, griegoak eta zienak, tripe ongi bete eta zuelako pentsatzen zituen gauzek. Tripe nola bete pentsatu behartzunak etzun pentsatzen gaineako gauzetan. Orduan nik nire bizitzako momentu baten esan nion bururi serio. Nio Maite, ze izan nahi dozu zi nahi dozu. Aukera, eukiko bazinuke. Eta bueno, lanketa pertsonal baten ondorioz, amatasunet arteko eta beste faktore batzu baitare. Bueno, alako baten olaxe, Maitenak esan duen bezala epifania bat izan duzen. Literalki, mutrikun izan zenuen epifania bat. Mutrikun izan du nun, mutrikuko portun kontatu nun gaina. Ez da tokitxarra epifania bat eukitzeko, mutrikuko portuan, itxasoa agertu. Beti gauza hona da, inspiratzailea da itxasoa. Oso, eta jakinda gaina Euskal Kostaldeko Geoparkeak bertan dola sorburu harri jasotzeak. Beitu, askok esaten duen Leitza, Nafarroa, ez itziar mutriku debalde hortan sortzen da, gaur egun harri jasotzea ez dautzen duen bezala, arte ondo aritza. Bueno, antxe, nire senarra mutrikukoa da, eta ama izan da urte bete pasatxo, eta bueno, nik irudi bat etorri zitzen burura. Eta irudi hoi zen Neone, Maite, txaleko, harri jasotzaile baten txaleko doktore batekin kalen, eta gaina oso politien eguan, eta guapan eguan, eta niretzako txaleko ez da harrapa hautze, niretzako simbologia handie dauken jantzki bat da. Ordu nire senarrari hola esan nion, Aitor, eske nik harri guatzailez, lehitzen harri jasotzaile harri guatzailez jantzi nahi dut, eta gaina kalerare joan nahi dut. Eta nire senarra, erotu zen, baina pozez gaina izugarri gustatu zitzion, bai. Bera ere harri jasotzailea delako, gainera? Bai, utzita dau, Aitor, 21 urtekin lesio bat dela, eta baino esan diteke harri jasotzailea dela, Aitorre biziten do. Ikusle bezala, eozin momentutan gaina guain lehitzen harri aritokie dauket lehitzeko plazan, eta eozin aitzaki neikoa do harri bat jasotzeko. Maite, baino epifania hori baino lehenago, zertan aritzen zinen, hau da, jendeak ulertu dezan benetan, ze katarsis pertsonala egin zenuen, ez? Gaur egun hemen eserita egotera eta hau kontatzeko, ez aukera izateko. Ze guainiken joaten naizenen Doneste bera, edo joaten naizenen Beasainea, guain gero eta gutxigo, baina, ataunea pelukerira adibidez, ataunea joaten naizta lehitzetik. Asko behitzeite, baina, zu ez altzinen banku nahitzen, zu ez altza bankuko Maite, eta lehitzetik kanpo bankuko Maite naiz, lehitzen karnizeriko Maite. Zeba niken naiz karnizerikoa. Eta orduan, jendek ez doa entenditzen nola gaur egun bankuko lana utzi diteke nola beste gauzen baten hasteko. Prozesue luzea izan zen, nik oarkaben, hola esaten dizuet, oarkaben 12 urtein itun banku baten lanen. Ezkenen 18 urtekin ikasiko duten enun bate argi, eta orduan administrazio eta finantzak ikasita, hasi nintzen praktikakinez, bat eta beste, oarkaben, hamsterra bezala baino 12 urte. Harin pasatzen dira, bai. Eta, sortu zen aukera, niretzako aukera bezala ulertzen duten momentu bat, eta, ni lanen nahi nintzen entitatek esan zuen, restrukturazio bat ingo da, eta hemen jendea sobra da. Esan nun, ni aurrenekoa, ni banoa, hemendik, hola esan irikiatea banoa laitxera. Bai, ematen do, momentun kostazitzien, barren enun zerbait ezen, baino,
atea behartzen, gero, gizarten ja kokapen bat oso, ez? Maite bankukoa esan duna, eta ni gainea leitzen esan dizuetena, gainea Perurena zubitur naiz. Denak daki gure zuaiz genealogikoan berri. Itzala handiko bi pertsonak dituzu guraso bezala. Bai, Eta orduan jendek ez zuen entenditzen banku utzi do. Egia da, utzi nunen, egoera ekonomikoa eretzen bate ona, batzuk, pixko bat ere eta olako hitzek ja hasi zien, da batzuk bai, baino gaineakoak ez. Orduan zen pixkoa raroa, ze gero ja ikusten ninduenen atarin, asko bazekien bankutik kanpo negoala, baino galdera izate zen, oporretan zaude Maite, eta beti oporretan. Eta hasieran esplikatzen nun dena ongi, eski, gero bukara esan duen, bai, lanekin gabe bizi naiz gainea. Ze gauza, batzutan justifikazio eman behar hori, azkenean gizarteak ez duelako ulertzen gaur egun, egonkortasun batetik nola, ez? Esan dezakezun, begira hau dena utziko dut, eta benetan nere bihotzari edo, nere senak esaten didanari kaso egingo diot naiz eta bide egin gabe dagoen oraindik, ez da? Bai, ez da entenditzen. Ez da ulertzen. Ez. Eta ausardi asko behar da. Bai, eta gauzek lotuk, edo ez lotuk, beste batzuk. Orduan, pixko bat, ez da oikona, baina, 5 urten ibili naiz egitan esaten dizut gauze probatzen. Atxeri Peruaren launtzen diot gia bezala, bisita gidatutan eskolakin, baina, guain pandemia dela eta ere gelditute dau. Baina gauze diferentekin ditot, gero 3 negutan Bilbon haitu nitzen angulan kanpainak urritzen komertzio baten, angulak saltzen, pentsatzen zuen karnizeriko alaba, Bilbon angulak saltzen, eta ikeragarri ikasi nun. Zuek, familia guztia zarete oso langileak, ekintzaileak eta langileak, eta askok esango dute, neska, harategia etxean izan da, nola liteke bankura eta gaur egun zure kabuz, ez beste histori batean sartzea, oraindik ere, pentsatzen du sinismin horren kontra ere egin beharko duzula. Bai, pixkoa, gaina ez du pentsazazo leitze geografikoki ingurune, landa ingurune baten dau, herri rural bat da, baina leitze herri industrial bat da. Leitzen papeleratik biziga eta leitzen momentu hontan 350 bat pertsona itzen die fabriken lanen. Orduan, ohikona da famili zuzenen edo zeharka fabrikekin lotura bat eukitzea. Orduan, leitzeko aspirazioa urte askoan izan du da fabrikera joatea lanea, eta behin ja fabrikena izinenen, ez zinen beste ipalanteatzen, jubilatze zinen, baldintzakonak, bat eta beste. Orduan, ekintzailetza, ostra, ze atrebentzie, dena da, atrebentzie, ez dakit, atrebentzie den, nik etxen beti ikusi dut karnizerie, ikusi dut baserrin ganaderie, hola ikusi dut, batzuk fabrik, ni akordatzen nahi, launek, esken eraiteki orduteki zehatz bat do, niko ez nun entenditzen, eta okorrak zituen, nun entenditzen, sekule ez da. Niri gaur egun oraindik pasatzen zait guk okindegi egin nuen, eta oraindik esaten didatenean, eta porrak noiz esate zer da hori. Beste mentalidade bat daukazulako. Eta gainea, pentsazazue, udan, are lanpetugo, gure atxen, kirola ofizio bihurtu zen, orduan, udatan erakustali pile bat izaten zien, eta nik atxe udan ez duen ikusten. Orduan, oporrataz aztu, genolare, bueltatzen ginen iaien eskolara eta andereñoak esatezunen, eta non izan duzatea, eta denak esatezunen salou, inbidia makezun, umen kontu nola dien. Baina orain beste gauza batzuk dituzu eta beste indargune batzuk dituzu gainera. Lehenago esan duzu ez, zure proiektuari berriro eutxiz, amatasunak, zure amatasun propioak eraman zintuela, prozesu hau astera. Baina aitataz asko ari gara, aita azkenean Iñaki Perurena denok norden badakigulako, ez da, atleta bikaina da. Baina amarekin duzun lotura hori berpiztu edo eraldatu edo zerbe pasatu zen hor, konta iguzu? Bai, azkenen behitu, ez dakit zuen etxetan, baina gure etxe minipin ama da hor, multifunzion, omnipotente, omnipresente, eta aitiako amaia masajea, o tordue, o gabe guzin ez dakizen egiten haitu da, eta gaina etxeatarin utzi dizo taper bat almondigaz betea, noiz indo emakuduenek hau. Orduan, ikusten dozo, baina barneratuta dozo. Ez zaizu iduitzen beste modu batera behar donik, hola da zure ama, eta baina, nei binipin, akaso beste bateriez, neone ama izatek ikusi dut diferente. Ikusi dut
irume azitzea, ikusi dut emakume oso bizkor bat, oso alai bat beti, eta barrendiken akaso neharrez, edo oso triste, eundare beti transmisio hori, beti guapisima, beti espaino ongi pintatuta, begike bai, eta ni, 10 hilabeteko ume batekin, hilek oneainoko meitxak, eta bera irume, orduan, hoi bina hauntzago, eta neratiek indon ibilbide, kirol ibilbide potente hori, nire ama bikote bezala dolako indo. Ni bezalako bikote batekin ezingo lukein. Eta oikas nintzen ikusten egiten esaten dizuen Maitena jaiota gero, nire alabak Maitena doizena. Bai, Maitena doizena. Maitena jaiota gero, hasi nintzen gehiago ikusten guramak nuizin ditu gauzek, nola inditu, eta inorrek ez du baloratu, eta ni gaizkin eguanen jabazekin gaizkin eguala, eta aldi beren bestean nahi, bueno, bai, hasi naiz ikusten, eta ordun izan du da, arioik, oinarrian dauden arioik egitan, ordunu hartu nitzela, neraiek eta Inaxio anaiek ibiltzen dituen txalekoak nere amak josten dituela, pentsazazue. Zenbat urten, ikusi ate, ikusi Inaxio, ikusi txalekoak, eta enaiz konstiente izan. Pentsature, ez? Ez nun behidetz, ez nitun ikusten, pare neuki ditut, sekule guzin, eta jau hartu nahi zenen, eta nire amak josik die, eta harriaren oinarria da, eta fine baino gorra da, nire ama da, ostra, ordun izan duzen, bai, eta gero aparte nire ama hoi Maitenak nitzein da dut, oso emakume berezie da. Benetan, nik horrelako oso gutxi topatu ditut. Bai, oso berezie. Berak duen indarra, berak duen energia, eta duen boterea, eta eraberen gai izatea urte guzti hauetan hor egotea, ez? Beste pertsona baten, atzean bultza eginez, baino bera ezin ikusiz. Hori da. Beraz, benetan posten nauela, zure bitartez ere aldarrikapena lau haizetara egitea. Eta, guazen txalekoetara, esan duzu, amak josten zituen txalekoak. Ze esan nahi dute txaleko hauek, eta ze ez zen erresa ez da horrelakoak topatzea, eta egun ere ez da erresa izango? Nik esaten dutenen amak josten ditu atxen eta Inaxion txalekoak, guztiz metaforikoki ere ari naiz. Gurati harri jasotzen hasi zenen, pentsazazuen nire amakin berandu hasi zen, non baitetik sortu behar zituen txalekoak. Bazen emakume bat, Euskal harri jasotzaientzako, gehienentzako txalekoak itena ibiltzen zena. Baina hain kirol mugatu izan du da, hain kirolari gutxi egon dira, baina horrek ez tola gehiago garatu esango ginuke. Emakume horrek oso ongiten zituen, kirolari bat harri eske arginaren bila joaten zenean harria egiten zion arginak, eta bere emazteak egiten zuen txalekoa. Holaxe zen. Eta gero, txalekoi konpondu behartzen, orduan garai baten egie da, gure gizaldinez, emakume gehienak zekien josten. Erakutsien zitzioan ez baizen indako harrapaik. Orduan, guk izautu du harrapa dendan erostekoa, baino gure lehenaokoak askok inbehar izaten zituen, da zer esanik ez, baina taia berezin bat behartzuenak. Nik izautu dut, haien trajek telebistarako goitik beraitia, etzelako bere tailaik, eta gure atxunantzat alkandorak, eta jersek. Orduan, ze emakume gehienak bazekien minimo bat, nik ez dakit josten. Ez dakizue badakizuen josten. Nik botoiak eta justu uxo. Ez. Niko ere ez. Behar den moduan ez. Nik botoia hola bai. Hori, apaino bat eiteko moduan, agian akaso. Baina zentzu komunakin ez, esan zu botobe bat, horraki bat, horratza ginen dut. Hori da, sartu atera. Jazta. Eta Banik ez nekin josten. Etzenekien. Eta enun behar. Ze ama, galtza politiok erosiko takon altukin, ama zegoen. Ze takonan asuntoare alaxe da, gero erpak kuergata gero mozteko, ama denerako. Nola esan zenion zure amari guzti hau? Ze hongo za momentu bat oso unkegarria, non zu eseritzen zaren, edo zutik zure amarekin da esan diguzu, ama, ikusten zaitut, eta zu zarena, omendu egin nahi dut, ez? Etzen nola izan du. Izan duzen, ama, guaine zure launtza behat. Gauza, naiz eta ikusi zer den oitxura, eske horrela zigaituzte eta amak den ematen digute gehiago goskatuta emango digute. Eta laxe zen, eta gaina behar nun. Pasatu zitziena da, nik 300 batka
pentsatu nuen esan dizueten bezala, nik enitun kirolarik ikusten nire txalekoakin, nik nire burua ikusten nuen txalekoakin. Hor sortzen da 300 batka, kaleko arropan, nik jantzi nahi dut. Orduan, nik numeroataz zerbait banekin, baina hotelataz batez. Orduan, Donostiko konsultora batekin hasi nintzen hizketan, eta harreri nire idea kontatu nion. Orduan ginekin bakarra nire senarrak, nire amak, nire atiaketzekin, nire auzokorrak elargazkilarik, eta nik. Ez ginekin inorre gehiago proiektu honen berri. Eta kontatu nion nola nik harri jasotzaiez jantzita nire alaban aurreskolara joan nahi nula, eta ez zien ongi entenditzen. Emakume hau, Asun Dominguez da, kanpotik behiretuta harri jasotzaile bat imaginatzeko eskatzen digutenean, pentsatzen ditu, alako, ez dakit, igual estremora joango naiz, baina askok, segun nongoa den, kobazulotik atera berritako gizaki, bai, indartsu, zakar, haundi, eta gizon. Hori ez da dudek, hori hola barneratzen da. Eta nik emakumearrei enion entenditu azten politia ikusi nahi nulan ere burue. Ordu nera ama behar nun. Nera ama behar nun, esateko ama Josi zaiez otxaleko polit bat, emakume honeri erakutsi nahi diot, zer nahi duten, Raquel argazkilari auzokoak aterako dit argazki bat, eta behin erakutsitakoan, esplikatuko diot jenderi ze hornitzailek behar nitun bat eta beste. Hola izan zen, amari esplikatzeko modue. Ama, neoneke jantzi nahi dut, baina nion argita garbi esan, ama, hor dauden arioik, zure arioik, kontatu nahi ditut. Aritik tirakanabil, zure aritik tirakanabil, ama. Eta gaur egun, aldaki. Egin alduzue ja prozesua. Eta ordu nik amai esan da pentsazazue, nire atxeri proiektu hitzek etzazke gustatzen, guretek inek behatio. Ekintzak, ez? Ordu nik atxeri esatean nire jantzi nahi nula, arraietzion badio. Ikusin behartzen, ordu neramak atxetatik izkutun, hilabete baten gauetan 5 txaleko josi zizkien. Kaleko txalekoak, txurie, larruzko bat, bakerozko bat, aitorrentzako bat eta maitenantzako bat. Argazki saio bat inginun, erakutsi nion patronistari eta esan zien, ahora te entiendo, ¿quieres salir vestida de harri jasotzaile? Hombre, pues ahí estamos. Esan dizut, ahí estamos. Arraro iruditzen azaizu. Pertsona batzuk. Batzutan begi aurren euki arte. Ez da. Eta laxe da. Eta norberak ere bere mundutik datorrela alegia, ez? Eta zu unibertso bat ere irikitzen ari zara, zuretzat hain normala, hain ez, egunerokoa dena, guri ere hemen irikitzen ari guzu, ez da? Hortxe daukazu txaleko bat, Maite, erakutsu iguzu, batzuk ikusiko dute. Kamara hor dago ez da ikusten hortxe. Azaldu ere, eta horrela jendeak ulertu dezan, zer dauke berezi bezala horrelako txaleko batek? Bitu, txalekook, esan dizuten bezala nik kaleko nahi nun, guainiken kaleko txalekoak ez ditot, eta hau kirol txaleko bat da, hau harriak jasotzeko txaleko bat da. Neonekin dakoa da, eta zer dauke berritzaiz nik jatorrizko diseinua mantendu indot, funtzionatzen duna aldatu, ez delako aldatu behar. Orduan, 3 ezaugarri nagusi ditu, babesteko jantzkik die, aldi beren harri eustekoak, eta beti, relleno dunek izaten die lodiera bat eukitzeko, eta beti pespuntek, nik enekin hitzaure, pespuntek ditue. Pespuntez gain, beti irikiera lateralak ditue, kirolariaren beharretara estutzeko dela esatzeko, eta aldi beren harria ongi pasadeile, eta beti lepoa piko. Mugimendu bat behar dolako harrie mugitzeko ere bai. Orduan, nik zein dut mantenduz jatorrizko formak eta ezaugarrik material teknikoak sartu. Izugarri kostatu zaiten bilaketa bat izan da. Baina asko gainea, esperantza guzik jarrita ginen zen Belgikan lortu nituen material berritzaile batzukin, omen zien izugarrizko erresistentzia zuen material batzuk, motoristak ibiltze zituena bat eta beste, josi nun, joan den urtean hasi nintzen apirilak 8 auzoko baten makinakin, baina harria irristatu itezen, orduan hori baizela laboratorioa. I+D, txalekoa josi, harrikin probatu baserri, ze pandemia garaietan gainea ezin joan edozen kirolariri eman. Eskerrak laboratorioa etxen duen. Eske hola zen. Eta berritzaen hasita zuere kremaiera jarri diozu. Ze behar
berri bat, ez, identifikatu zenuen. Bai, kirolari batek esan da, azkenen ni naiz harri jasotzailea, eta plazan dabilenak eozinek baino bekio daki, noski. Eta, bueno, modelo hau konkretuki pentatloi modeloa da, ez daukate txaleko guzti kremailera, honek bado pentatlonerako aproposa delako, velozidadea behar due, azkarkentzea behar due, eta txaleko daukean, bueno, inkomodidade handi bat da, kentzeko lepotikatea behar dozola, nekatuta daudenen pasada handi hartzen duela tiraka, eta orduan kremailerak errezten do urrengo ekintzara joatea. Bai, joan den urten euskal pentatloerako, aizkolari batek, aratz mugerzak, bueno, harri jasotzen hasten die, 5 proba die, eta arek esatezien, eske burun dabilkit, kremailera bado alin baluke txalekoak, eta esan, bueno, nik josiko dut, probatuko zo? Eta hola izan duzen, pentatloi modeloa. Eta produktu erosteko denda ez dugu aipatu, baina denda ere badago. Bueno, denda, hitz hori igual ez dain laborategia, zuk ere laborategia duzu, gubezela. Nik dut, hoxe. Bueno, batez ere pasatu zen momentu konkretu baten, sare sozialak ziela eta pixkeka 300 batka ezaunegoa itena izela, ni oso txarra naiz sare sozialata, baino aitortu behar dut oso efikazak diela eta funtzionatzen duela. Baino hor bazen adin tarteko jende bat sare sozialatan etzebilena, etzekin da nitxalekoak itena initzela. Orduan, bueno, lantoki bate behar nun, harri jasotzaien ere txeko sukaldera etortze zien neurrik hartzea. Etzen oso erosoa. Baina aintzinean egiten zen moduan. Bai, joate zinen jostunen etxera. Bakizu ze pasatzen den, garai bateko jostunek zeuken salita bat etxe sarreran beti garbi oiezena. Nere etxen ez dau salita, hoi? Eta orduan, sartzen zen ere etxera, eta eune batzutan ez da gustagarrie. Etxen eukitzea, noiz nahi norbate, eta nahi dozu txuku neuki, eta nahi dozu berare komodo sentitzea. Orduan, harri aritokie leitzeko plazan dut, eta aldi beren lantoki izatez gain, erakustoki bada. Leio handi ditu, kanpotik etortzen dena nahiz da itxita honet, barrena ongi ikusteko. Erakustoki bada, eta salmenta puntue. Orduan, horra itzen naiz. Hemen, eta didez, kalekoak ezer izango dira, justu igualak, beste kontzeptu batekin ni bat nahi dut. Ja, enkargoa egiten dizut. Jatik, enkargoa egiten dizut. Lehenbiziko zure publikazio ikusi nuenetik esan nun, horrelako bat nahi dut. Zer dute berezi bezala, jendeak, ze onura ekarri ditzake horrelako txaleko bat izateak? Beitu, txalekoa da jantzki bat nahiko bere sentzillotasunen komplejoa, osagarri bat delako. Zezu txaleko bat dozonen eta hotzaiten donen atarin, beroki bat behar dozo gainetik. Eta txaleko bat jazten dozonen, azpetik beti kamiseta bat behar dozo. Orduan, da jantzki bat nahiko komplejoa. Eta gaina esan dizueten bezala, txaleko kremaieraik ez izatekin gaina die inkomodoak. Orduan, hor arazo handikin hainez topatzen, eta batez ere arazo nagusia eta burutikin behar nauna, eta ja bideratu dotena, gure gizakion morfologia da. Desesperantea da, eta alaxe esaten dizuet, emakumen gorputzera txalekok ez diegokitzen inolare. Orduan, behar ditue pinzak, petxurako, gerrirako, ongi ajustatzeko, eta nahi dut jatorrizko diseinua mantenduta. Orduan, patronista erotu indot, lortu du pixko bat, orduan nola bideratu duten 300 bat kaleko txalekoak izango die. Ikonikoa nahi dozo? Egitazko harri jasotzeko txaleko bat nahi dozo? Bale, nolakoa nahi dozo? Garai batekoa edo guaingotakoa. Orduan, batetik egongo die ikonikoak. Pintzari gabe eta kirol txalekoa bezalakoa, baino material ezberdinekin. Eta bestalde, egongo da. Guain nahi dozo oso politi eta oso guapa ikusi, hori pintzakin, pues pixko bat alteratuta. Egokituz, azkenean hori berritzaile izatea dare bai, berrikuntza da, emakumeontzako, harri jasotzeko, behar bezalako txalekoak izatea. Hori da. Atletak dira, harri jasotzaileak atletak dira, naiz eta hemen oso etxekoak ditugun, eta agian etzaile eman, behar zuten toki hori. Ez gizonezkoei, eta are gutxiago, emakumeei, lehen aipatu dugun bezala. Eta zoazkenean, atleta hoientzako, eta atleta izanez, baino kultura jantzi nahi dugun hoientzako, eta historia jantzi nahi ditugun hoientzako ere,
diseinatzen ari zara. Eske, ointxe esan duzu, niretzako responsabilidade haundie da. Nik erabaki hau hartu nunen etzen nola nahi esatekoan nik deiantzi nahi dut besterik gabe. Nik hor ekilibrio bat mantendu behar dut, errespeto bat mantendu behar dut, eta niretzako harri jasotzaile nik plazan ikusten ditutenen, nik argi eta garbi dotorezia ikusten dut. Beste askok ez bezala, baina nik egitan esaten dizuet, eta hau ez da aurreneko aldi esaten dutela, neratxe edo nera nahi inazio edo harri jasotzaile asko, nik personalki, nire edertasun kriterioak eukiko ditot, nik dotorego ikusten ditut harri jasotzaile ez jantzita, ekipamentukin, kaleko arropakin baino, nire kasun. Baina, bueno, hori izango da, besten batek pilotari bat de politi ikusten do, bere kamisetakin, bueno, gero diferentea da nolako ekipamentu eden. Baina hori berdin pasatzen da, pilotari gaur egun oso barneratuta dugu ikustea batzuk kamiseta urdinekin da bestek korrikin, baina leheno denak txuri zibiltzen ziren. Orduan, nik nahi dotena da guain, pixko bat inbarra dotena da, jenderi ere bai erakutsi, garai bateko txalekoak txurik ziela. Pedagogia egin behar duzu. Gero urdinek izan duziela, gero larru esartzen hasi ziela, prozesu bat, evoluzio bat dela, eta guain 300 bat txalekoak bertsio bat diela. Orduan, eroslea ere, ikasita, esango do, nik nahi dut, 20. mende hasieran ibiltzen txalekoak bezalako ikoniko bat. Edo nik nahi dut, denim materialakin bakeroa den, ongi gelditzen zaiten txaleko bat. Hortik die gauze, bakarra izatekin, proiektu txikia izatekin oso zaila da, ehungintza proiektu bat aurrera eramatea. Oso zaila da. Oso zaila da, baina indarrakoa dituzu, Maite. Bai. Eta gogoak eta razoiak. Ikeragarrik, baina filtroak pasatzea, hemen abase de email, eta honekin esan nahi dutena da, sektore hontan, hornitzaile batekin hitz egin duzunen normalena, minimo brutala eta zitzeikia dela. Orduan, nik kirolarik realitatea badakit zein den. Momentu hontan, Nafarroan eta erkidegoan federatuta dauden harri jasotzaileak 75 dira. Orduan, pentsazazue, 75-etatik, noski, pandemia gauran gaude, txapliketarik ez da, erakustaldirik ez da, zenbat egingo dizkidate txalekoak. Orduan, hornitzaileoekin burruka kontinuago da, zeraiek esate ditea, bueno, banik zuri saltzen hasteko polite, minimoak 500 metro die. Tela. Nora noani 500 metro telak. Bueno, akaso, elkarrizketa honen ostean, bateko, ez dakit, mugimendu, sutsu bat, sortzen dugu, baina, bueno, mugimenduan zaude, Maite. Bai. Eta zoriontsu ikusten zaizu, horrek ez du esan nahi, ekintzailetzak sufrimendurik ez dakarrenik. Jakin badakigu hori, eta zuk sentitzen ari zara, bizitzen ari zara. Baina, esan bezala, zure gurasoetatik ikasi egin duzu, baina zure bidea irikitzen ari zara, eta zurea eta bakarra eta originala da. Bai. Bakarra, zu pentsazazo, gure zetxetakoan naizen ongi dakizola gainea, gure etxeen momentu konkretu baten adibide bezala jarri nahi dizuet, nire exigentzi maila zein izan diteken. Harri jasotzeari eskerrona emateko etxen eskultura bat nahi izan duzun, guain dela 15 bat urte. 9 metroko eskultura bat intzun. Ez peruarri da ona, bai, ikusi dut. Horrekin zesan nahi dut, normalen nahi duitzen zaioa nik batetik bestera josten ikasi eta txaleko bila, eta esfortzu edat terriblea. Horreko famili batetik etortzeak bai, denak, aia hundiak izanik, eta hain gauza, trebeak egiten duzen famili batetik egia da, uzuk diozuna, ardura ere oso altua dela, zentzu guztietan, baina norbaitek egin badezake, zuzara baiten. Eta ikusten nahi hemen irudiak, eta txaleko ez gain kamiseta batzuk ere, ikusi ditugu hemen irudietan, hori da, streaming bidez jarraitzen gaitu zenok, bai Maitek jantzitan duena eta bai argazkitan ikusten ari garena, hemen badaude kamiseta batzuk oso dotoreak, hauek ere lehitzan eskuragarri? Bai, guainik web horririk ez dut, web horri ere tekstu aldetik eta kontenido aldetik, nahi dut izatea potentea, orduan guainik ez dut argitaratu. Eta bideo hontan, esan dizuten bezala kirolari gutxi daudenez, eta bideragarri behar denez enpresarialki marka bat, kamiseta batzuk atera ditut, eta gainea guain buru belarri nabile 2 asteotan batez, etorri zaitolako beste epifania bat, Maitena. Esan duen bezala, ez da nahikoa ametsa.
josi behar da, eta josi behar da, nire bizibide iteko, orduan, banabile beste osagarri batzuk sortzen, eta oso epe motzen eskuragarri ongo dienak baita ere. Hori da, ze webgunea berez, sartzen zara, eta azaltzen da harrera horri alde moduko bat, baina hor egon hor badago, esan nahi dut, jendea jakin dezala jarri dugulako, 300kilo.com, beraz hor edo sare sozialetan, Instagramen eta bar, hor asko aritzen zara, eta agian batzutan pasatzen da ere, enkarguak egin daitezkela aurretik, eta hortik gero ikusi zer dakarkigun. Maite, plazerra izan da, zu gurean izatea. Benetan, niri, badakizu niretzako esan nahi handiko proiektua daukazula eskuartean, bereziki gainean zuk eskuratzen ari zarelako eta zu garatzen ari zarelako. Mila esker. Eskerrik asko zuen. Zorte ona baino, justizia izan dadila. Horrela oso ondo joango zaizu eta besterik ez duzu merezi. Eskerrik asko, Parria, oso ongi, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri gurera etortzagatik, eta hemen askotan errepikatu egiten gara, baino gure gonbidatuak bigarren kafe bat hartzera gonbidatu nahi izaten ditugu, bigarren kafera, beraz berriro ikusiko dugu elkar laizzer ziur. Eta goaz aurrera. Ia 6 gainean ditugu eta. Naiz irratia. Hogei urte zer dira, batzuentzat bizitzer dira, gehiago, nire kasua, hortartean sartzen dena, eta 20 urte pasa direlako horarazi digute baita ere, keroia taldekoek. Bueltan etorri diren honetan, ja iragarri zuten, konstelazioak eta deskarteak konstelazioak vinilo bikoitz horretan etorriko zela, ja tina txiki ere ezagutu genuen entzuten ari garen kantua, eta orain, kontzertu batzuk ere iragarri dituzte, baina, diska pixka bat entzunaz, eta halako kontuak aipatzeko gurekin daukagu Xabi Bandini. Xabi, eskerrik asko. Egunon. Zer moduz? Egunon, oso ondo, otazu? Oso ondo. Esaten nuen, ez? Ja, 20 urte pasa direla, eta atzera begira jarrita bizierdia baino gehiago dela konturatu garela batzuk horretan. Zuen kasuan, gutxi gora bera ere antzeko. Bai, nire kasuan oraindik ez da bizitza erdia, eta kero berain kasua bizitza guzti hori, 20 urteak. 20 urteak ospatzen ditugu aurten, 2001an jaio zen Kerobia. Lehenik eta ben, lehenbiziko gauza pentsatu genuena izan zen, vinilo bikoitz bat ateratzea, ezta? Kerobiak vinilo bat ez du inoiz atera, eta orain alde batetikan vinilo bat, eta konstelazioa, izena jarri diogu, eta alde batetikan, kantu kutxunenak edo bildu ditugu, bai? Eta gero bestean, bigarren LP hortan, zuket diozun bezala, ondakinak, deskartez, eskombrariez, ez? Azkenean, talde batek bere gauza guztiak kudeatzen dituenean, momentu hortan gure ofizina ere bai, kontratazio ofizina guk eukera ematen duen ere bai. Energia asko jartzen da, eta ahituta geratu ginen, ez? Eta gero gainera Supernova produkzio handi horrekin are gehiago. Keroia.com sartzen zaretenan gainera gehiago kontoratuko zarete, entzuleok, ze hor ja ikusiko duzue nolako lanak egiten ari diren. Xabi Bandini, beste behin, mila esker gurean izatearen. Mila esker tarteagatik, besarte da bat. Beste da zuretzako. Barru-barruko sentimendu izkutuak azalaratzeko orduan gorputzean zehar bidaiatzen duten otzikarek beldurtuta. Musikaria astelenetik ostiralera, goizeko 10:00-tatik 12:00. Beldurtuta. Sarreran aipatu dugu, baino berriro errepikatuko dugu. Franco Battiato gaur hilda Sizilian, bere etxean, herrixka batean, ze gustora ongo gineteken orain Sizilian, ez da?
Bai. 76 urte zituen eta aspaldi zegoen gaixorik. Italiako musikari eta kantugile ezagunetako bat zen. Nazioartean oihartzun handia lortu zuen, batez ere entzuten ari garen 1981 abesti honekin, Centro di Gravità Permanente. Dei bonzi per entrare a corte degli imperatori della dinastia dei Ming. Berak esan zuen, 2008an Euskal Hedabideetan egindako elkarrizketa batean, oraindik ez zuela topatu Centro di Gravità Permanente ura, baino ez zuela topatu nahi bilatzea aurkitzea baino garrantzitsuagoa delako. Eta ze hausnarketa ona. Eta ze jarrera bikaina. Bi 2019an erretiroa hartu zuen eta lehenago ere, musika pixka bat alde batera utzia zuen, 2010 urtean argitatu zuen Ineres auge il tutto più della somma delle sue parti lana, eta horrekin ere arrakasta handia lortu zuen. Baina badakizue zergatik ezagutzen duten gazte askok? Zergatik? Bi arrazoiengatik. Bat, Centro di Gravità Permanente abesti hau entzuten ari garena, La Casa de Papel, paperezko etxea telesailan agertzen delako, Berlin protagonista ezkontzen denean... spoiler. Bueno, baina ez dugu esan zeinekin, norekin. Eta ez dugu esan noiz. Noiz eta non. Baina Berlin pertsona zoragarria Berlin. Zoragarria. Eta Pedro Alonso Otxoro, aktore zoragarria. Berlin ezkontzen denean, eta ez dugu spoiler gehiago ingo, ezkondu zen, zehazze gizon puska, ez dugu esango dibortziatzen dan edo ez. Edo ez. Bere ezkontzan, abesti hau entzuten da. Gainera, hurrengo denboraldia prestatzen ari dira. Beraz, aurrekoak ikusi, ja. Hau ez da hurrengo denboraldian gertatuko denaren spoiler bat. Ez, bukatu berri dituzte, duela egun gutxi bukatu dituzte grabaketak. Hortxe, bai. Eta beraz, abesti hau, belaunaldi berri batek deskubritu zuen telesail honi esker. Baino, ez da abesti bakarra. Ze, Call Me By Your Name filmean, film italiar hortan, hor Armie Hammer eta Timothée Chalamet protagonista dituen pelikula horretan, azken aldian oso puripurian dagoen pelikula horretan ere, Timothée Chalameten pertsonaia badago bera bakarrik momentu batean, hemen ere spoilerrik ez du egingo, baina badabilor melokotoi batekin jolasean, eta melokotoiakin jolasean ari den bitartean musika entzuten ari da. Ze, aizu, udara da, bakarrik dago, beroa egiten du, gustora dabil, eta orduan deskubritzen du, bere burua deskubritzen du, eta nola egiten du hori? Musika entzuten, eta musika jarrita daukala, ze ari da entzuten? Franco Battiato. Askori irudituko zaie, ez dakit, sakrilegioa dela. Nola ezagutu ezakezu Franco Battiato La Casa de Papel ikusi duzulako edo Call Me By Your Nameen agertzen delako, baina nik hemendik aldarrikapen bat. Aizu, balio dute telesaiek eta balio dute filmek beste montatako artista batzuk deskubritzeko, eta norbaitek Battiato deskubritu balin badu, modernoagoak diren telesail eta film horiek ikusten. Nik uste pertsona horien kritika bera dela, ez dakit nahi zen, identifikatzen dutela, adibidez, Centro di la Gravità Permanente, La Casa de Papelekin, Bela Txauekin gertatu zen bezala. Bela Txau, barkatu, ez da La Casa de Papelek asmatutako abesti bat, eta nik uste jendeak daukan beldurra edo dela hori. Bela Txauk dakan, edo abesti hauek dakaten, ez dakit nola esan, historia edo esan haiekin. Pixua, ez da?
banalizatzea edo ez dakit nola esan. Baina, bueno, ni ere zurekin guztiz ados nago, Goiuri. Baita neuke, azkenen bizirik mantentzea da, ez? Hoi da. Eta bakoitzak egin dezala bere interpretazioa, eta busti dezala bere ekarpen eta esperientzikin. Bai. Ba, noski. Ba, entzuten ari garen hau, lakura da, Franco Batiatorena noski, eta abesti honekin esan behar diogu agur gaurko saioari. Ze gustora egon garen? Oso gustora egon gara, bai. Goxo egon gara. Bai, goxo egon gara, Dona Peianiz Nietok maitasuna zer den erakutsi digu edo bintzat saiatu da, baina nik uste ikaslenak gehala eta zerbait ikasi dugula. Eta Maite Perurenak sekulako proiektu aurkeztu digu. Eta gauza asko plazaratu ditu, eta mai gainen jarri ditu beste bineren guretzat hain garrantzitsua. Eta ekintzaietasuna ze zaila den eta zenbat postasun ematen dituen hori ere azaldu digu, beraz, bida, ni horrela pozik nao, eta saio oso, ez dakit, asebeteta amaituko dut. Bai. Baino, agur esan behar dugu. Eskerrik asko beste behin hemen egoteagatik, eta bihar ere hemen izango gaituzue. Plazera baduzue, arratsaldeko lauetan, non, Amaia? Naiz irratiaren sintonian. Hori, gu bagoaz. Eskerrik asko entzule maitagarri eta troleatzaile. Keep calm and bigarren kafea.